interesgarria. Niretzat ez, noski. Hizketa segituko dut, edo bestela gaur goizeko bertsoak atzatzen hasiko gara. Marisa? Bai, ondo? Ondo baldin badago, zuek esan, noiz hasiko garen? Bai? Ba, mila esker. Uste dut, izan ditugun berrikuntza guztiekin, zaigula askotan gertatu, bestela esango dute, oso gutxitan gertatu zaigula, eta beraz, eskertzen du alegin guztia eta profesionaltasuna. Beraz, lehenengo puntua bukatutzat emango dugu, eta bigarrena egokituko zaigu orain. Bigarrena da, aurrekontuaren ejekuzioari buruzko 2021ko hirugarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Eta, kontari? Bai, eskerrik asko txon, batu bezala, aurrekontu exekuzio maila hirugarren hiruhilekoaren, hau da, iraila bukaera bitartekoa, alde batetikan espedientian argia saltzen den bezala, diru sarrerak, bai zerga zuzena, zeharkako zerga, tasa, transferentzia arrunta, eta pasibo finanzieroak bitartere bai, hasierako aurrekontukoa 24 milioi 600.000 zena, kasu hontan, gaur egun eskubide onartuak sarreratan, 18 gaur egunez. Iraila bukaiera arte, lehenengo hilabeteak, 18.200.000 da, gaur egun ez da tokatzen, baina ja 21 milioi 700.000 izango litzateke abendu hasierakoa, eta gastutan aldiz, bai gastu guztietan pertsonal gastotik hasita, transferentzia arruntak, ondasun arruntak eta inbertsio realak ere bai, kasu honetan, gauzatutako aurrekontua, iraila bukaieran, bai, 12 milioi pasatakoa, gaur egun, ez da tokatzen, berri ematea, baina gaur egun abendu hasieran, 17,6 milioikoa da. Eta exekuzio maila, hemen ikusten da, hirugarren hiruhilekoa, hau da, iraila bitarte. Eta gero ja, datorren urtean, urte bukatu ondoren emango da likidazioa edo urte bukaierako exekuzio maila, eskerrik asko. Nahi da, bai, Igor? Bai, arratsaldeon, eskerrik asko hitz emateagatik. Lehenengo gauza ez dakit ongi entzuten den? Bai? Guk gaur hemen bigarren puntu honetan hirugarren hiruhileko gastua, aurrekontuaren exekuzioari buruzko irakurketan aipatu beharra duguna da duela 2 aste izan dugula Hondarribiko aurrekontu orokorrari dagokion datorren urterako proposamenaren eztabaida. Eta bertan, ahotsan hitz udal taldetik aipatzen genituenekin desadostasuna adierazi zenutela eta zer aurpegiak ere ikusi ahal izan genituela hemen esan beharra dut. Bada, gobernu organoei kontrola egiteko dugun aurrekontu exekuzioari buruzko honek esandako gai guztietan errealitate krudelaren irudia erakusten du. Legezko izaera hartzen duten arren ez dira betetzen, ez da gauzatzen ere. Udal gobernu taldearen balorazioa egiteko balio balu, irailaren 30ko emaitza hauekin, zuen balorazioa ez litzateke nahikora ere iritsiko. Ez litzateke gainditzera iritsiko. Ez baitago ia balio bakar bat bera ere exekuzioaren 175%ra iristen denik. Hau da, urtearen 3 laurdenetara. Beno, bai. Bat bai. Zergen kobrantzak. Herritarrei egin beharreko ekarpenak egitea bai behartzen du udal honek. Herritarrek normalean fin erantzuten dute. Aldiz, ekarpen hori erantzuteko diren baloreetan edo balioetan zerbitzu, prestazio eta inbertsioi dagokionean oso urrun dago gauzatzen maila optimotik. Ekarpen guztien 175% gastatuta behar zukeen, baina pertsonalean 160%aren gastua adierazten da, gastu arrunten 128%, transferentzien 135%,
eta adierazgarriena ziurrenik inbertsioen 2,7%. Zer eragin du honek? Irailaren 30 arte, zerga bidez jasotakoak 4,5 milioi baino handiagoa dela gastatutakoa baino. Eta ara gehiago, data hori arte jasotzeko eskubideen eta ordainketa obligazioen artean 6 milioi eurotik gorakoa da diferentzia udalaren alde noski. Baina hala ere, gobernu taldearen prebizioak ez dira moldatu. Abenduaren 16an, gaur azalpenen bat eman beharko zenukete prebizio horiek gauzatzeko asmoen ikuspegitik. Bestela, kudeaketa balorazioa eskasa izatea besterik ez baitzaigu geratzen. Hemen aipatu da, irailaren 30etik abenduaren hasierara badagoela diferentzia bat, guk ditugun datuen artean, baina 2021ko hasierako aurrekontua hartu da oinarri. Ez dira hartu baina kreditu aldaketen datuak. 15 milioi euro terditik gorako ziren kreditu aldaketak, eta datu horiek ez dira aipatu. Deigarri egiten zaigu, beraz, beste urtebetez, gauden dinamikan, altxortegian, berriro gorakada nabarmen bat izango dela Hondarribiko udalak, eta horrek zer esan nahi du? Azken finean, Hondarribiko herritarrei eskatzen diegun esfortzua askoz ere handiagoa dela eskaintzen dizkiegun zerbitzuak eta baliabideak baino. Eta dudarik ez, hemen hitz egiten ari geren puntu hau gobernu organoei kontrola egiteko puntu bat denez, esan beharra daukagula egiten balorazioa. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste norbaitek hitzartu nahi du. Ez, bai? Eskerrik asko Txomin. Nik udal gobernuare balorazio bat eskatuko nioke. Ea exekuzio maila nahikoa iruditzen zaion, edo ez galtuko nioke, ez dakit. Hola uste duzuten, ala bada zorionak, bino ez bada, zer egiteko pres zaudete, hori exekuzio maila ditzeko, ez? Guk bi ideia edo azpimarratuko genituzke bat aurrekontu zehatzagoak egitea, eta horretarako sarrera eta gastu errealagoak jarri beharko genituzke paperean, eta baita ere beste modu batean egitea aurrekontuak, ez? Hor, askotan gastu prebizio erreala ez dugu ikusten. 2020ko aurrekontuetan adibidez ez dago Hondarriko jaietarako dirurika. Ez? Gero, kreditu aldaketan hori beste toki batzuetatik etorriko da, eta horregatik esaten dugu gastu prebizioa ez dela erreala. Estatu mailan superabita duen udal bakanetako izango gara. Gainontzeko udalak zorpetuta daude, eta ezakit, ematen du horrek esan nahi duela, udala dela estatuan dauden beste udal guztia, baina finago zeratzen duena, ez? Gastatzen duena. Guk aldetzen duena da, ea, ezakit, udal gobernu honek gastatzearen kontra zer duen. Nik erantzungo dizuet, Igor, ez dakit aserrarpegi edo ez dakit nola bereizten dituzun, aserrarpegia edo postarpegia edo ditugun itxurakin, baina batzutan, horrelako interpretazioak libre dire. Xavier, hemen egiten dena da lan horren berriena. Eta gu, ziarren likidazio egiten denean, kontu emango dugu. Eta eskertzen ditugu ideiak. Eta estatuan badire. Badire, zuk uste dituzu milion gehiago, zorpetuta ez daudena. Eta zuk uste duzu milion gehiago, superabita dutenak, izan dutenak, eta hain zuzen ere, horixe izan da,
egoera makro horretarako erabiltzeko proposatu den momentu jakin batean diru funts bat, gobernuak, estatuko gobernuak erabiliko zuen, ez zuen. Baina orain, dekretu ez. Txosten horren berri ematen du, eta gogorarazten du, eta hiru hilero txosten aurkezten badin bada, ondo dago, demokratikoa da, berri ematean, kontua, eta betetzen mailei da guztienak, ere bai, naiz eta zuek, ez horren ikusten, normala. Beraz, bigarren puntu hau mantzat egingo dugu, eta hirugarren puntua labur azalduko dut. Eta da, alkatetza eskuordetzen berri ematea. Zenbait dekretutan aldaketa batzuk egin behar izan ditugu, alkatetza dekretuetan, alkatetza eskuordetze edo delegazioetan, nahi genuen bezala agertuz direlako, eta hain zuzen ere, bost dekretu dire, hiru bederatzi dekretu horretan, hain zuzen ere, Juan Luis Silanesen kasuan, indargabe, utzi da aurreko dekretua eta udalak garapen jasangarria sustatzeko egiten dituen ekintzen kudeaketa eta jarraipena finkatuta dago, eta nekazaritza arloko jardurak egitea. Ez da jasotzen, gure ustez gaizki jasota zegoen. 340 dekretuan Gonzalo Carrionen delegazioetan nekazaritza arloan dagozkionak gehitzea da agertzen dena, ez zuten ere horrela finkatu genulako. 3-2-9 dekretuan aurrekoa indarrik gabe uzten da Juan Maria Tunari aurreko alkatetza dekretu horren bidez gastu arruntari zegokion ordainketa guztia egiteko esku ordetzeak funtzionamendua hobetzea ez dakarrelak ikusten dugulako eta nolabait esateko horrelako esku ordetzeak egiten direnean da operatiboago eta efizienteago izateko eta ez dugu horrela ikusten, eta gainera teknikarien aldetik ere horrela jaso dugu. 3-1-3-0 dekretuan Maria Serrano Laskuagari egindako dekretuan erantzi diogu merkataritzaren eta turismoaren eremuak hartzia eta beraz horri dagozkionak betetzea. Eta azkenik 3-1-3 dekretuan Gotzane Larrate kanpandegiri hain zuzen ere mugikortasun murriztua duten pertsonen ongizateari begirako baliabide materialek eta zerbitzuak garabia eta parkatzeko txartelak eskura jartzeko eskumena edo egitekoa finkatzen da, eta genero berdintasunari dagokion programa barne hartzen du aurretik jasota etzegoelako. Eta oker espaldun banago, gizarte zerbitzuen sailean ziren eraikin, etxebizitza eta instalazio obra eta horien zerrendan, kasino zarra jartzen zuena kendu egin. Orduan, horiek dekretu hartan ematen zuen kasino zarreko obrak eta zerbitzuak eta bakarrik horko lanak egiteko ematen zitzaiola aukera kontratatzeko Gotzoneri, baina netzan hori gauza zen, ez bakarrik eraikin hori, baizik eta edozein beste eraikin badu udalak gizarte zerbitzuetara bideratua, horko lanak ere berak kontratatzen. Txikiak badira, kontrato txikiak badira. ez dakit hitzartu nahi den,
hori buruz. Ez? Aurrera egingo dugu beraz. Eta udalerria batzordetik bi gai ditugu, laugarrena hain zuzen babes ofizialeko etxe bizitzak, goien eranskinak, merkataritza lokalak eta txandakako aparkalekua egiteko presa bat eta bi partzelak sustatzeko udalak eta bisesak sinatutako lankidetza hitzarmena aldatzeko proposamena. Izenburu zia du eta gaia ere mamitsua da. Beraz, azaltzeari ekingo diot, eta gero noski zuen txanda izango da. Hain zuzen ere, ezaguna da, 2018ko hitzarmen baten aldaketa dakartula. Eta esan behar dut, batzutan ez dago modan, ilusioz eta gogoz. Aurkezten dugu hau. Aldaketa hau, ilusioz eta gogoz aurkezten dugu, eta gainera ilusioz, ondo dakigulako etxe bizitza publikoa sustatzea premia handikoa delako herrian, eta gogoz, negoziazio prozesu zorrotz eta zehatz baten emaitza ekarri dugulako udalbatza honetara aztertu eta onartzen. Nire hirugarren hitzak esker hitza, adierazi nahi du. Eskerrak Visesari. Etxe bizitza publikoko sozietate publikoari. Lankidetza giroan egin dugu lan, eta eskerrak eman behar dizkiet prozesu honetan esku hartu duten eta esku hartzen ari diren udal teknikari eta legelariei. Oztopako oztopo, Hondarribiarentzat akordio proposamen garrantzitsu hau lortzen eta etorkizuneko lankidetzarako oinarri sendoak hartzen laguntzeagatik. Udal gobernuan oso argi ditugu ideiak etxe bizitza publikoaren sustapenari dagokionez. Horregatik sinatu genuen lehen aipatu dudan 2018ko hitzarmena presa bat eta presa biri buruz. Eta gainera, txandakako aparkalekuaren aukera erantzi genion akordio hori. Horregatik, jasoak ditugu, bai proiektu hau, eta bai damarrikoa ere, lehentasunezko proiektuen artean gure agintaldi planean. Horregatik ekarri dugu gaur proposamen hau, eta horregatik lan egingo dugu, damarriri buruzko adostasunera 2022an iristeko. Jakina, hau guztia, helburu nagusi bakarrarekin. Herritarren behar eta premiei erantzutea. Hitzetatik ekintzetara pasatzea da gaurko proposamen honen muina. Sustapena abian jartzeko lehenbiziko erabakia hartu behar dugu gaur udalbatzen. Eta gaiaren ajolagatik eta eraginagatik beste udaltaldei egiten dizuet. Udalerri batzordean jaso genuen babesa handitzen. Espero dut ala gertatzen. Zadostu dugu Visesarekin. Ikastetxe parean dagoen presa bat eremuan, babes ofizialeko 76 etxe bizitza eraikitzea. Alokairu publikoan, gero alokabidek kudeatzeko. Etxe bizitza esaten dugunean, ez du gaztu behar, etxe bizitzaz gain, trastelekua eta garajearekin izango dela. Eta, hoiez gain, zalian, 55 aparkaleku eraikiko dire, eta 220 metroko merkataritza lokal bat egingo da. Eta hori eskuratzeko, lehentasuna udalak izango. Udal batzan gaur onartzen bada, datozen asteotan sinatuko dugu hitzarmena. Eta eraikuntza lanak 2022 urtean hasi eta 2024ko bukatzeko asmoarekin. Visesar
sustatu eta eraikuko ditu, eta gero alokabidearen bidez eta etxebideren bidez kudeatuko. Aurkezpen orokor modura, hori esan dezakegu, inon agian zehatzago aipatu dezakegu zer den presa bat eremuan udalak ze egiteko eta ze konpromiso hartzen dituen. Txikoa, lur eremua bizesari doain jatzea. Aipatu ditugunak egiteko, eta jatze hori etxe bizitzak eraikitzearen eta lokairu babestura modu iraunkorrean bideratzearen baldintzapean dago. Lur zatiaren esku aldaketa, aipatu duen bezala, doainik, doakoa da, eta kontraprestaziorik gabeko lagapentzat hartuko da. Noski, indarrean dagoen legediak babestuta. Bigarren konpromisoa. Diru ekarpen bat egitea. Bizesari diru ekarpen hori egitea. Etxe bizitzak, garajiak eta lokalak eraikitzeko obren eta txikitako urbanizazioaren eta lurrazaleko aparkalekuaren azken kostu errealaren 15%, oda, ia milioi terdi, gehienez, ez dela esan da, aipatu duen bezala, aurre ikusitako obraren 15%ko balioz batetxika. Bigarren konpromiso honetan, gainera zehaztu eginda, udalak egin beharreko ekarpen hori nola egingo den zeeteetan. Ez naiz orain, xehetasun guztietan sartuko, bai izango du, udalaren ekarpenaren 10%, obren zuinketa, planteo, akta sinatzen denean egingo da. 140, ja 600.000 euro, obra egiaztagiria egin ondoren, eta zuzendaritza fakultatiboak txostena sinatu ondoren eraikinaren egitura bukatzen. Eta beste gaineko 150 arte, hau da, 740.000 eurotik gora, obren azken likidazioa zein den jakin ondoren, eta lehen erabilera baimena lortu, eta hitzarmenaren jarraipenaren arduradunak dagokion egiaztagiria egin duen, gehienez ere 3 hilabeteko epean, Visesa kontratistari obrak jaso izanaren akta sinatzen dionetik zenbatzen hasita. Behar bada zehatzekiak bide kontu horiek, nik uste dut ideia nagusiaz jabetzeko ere balio dutela. Egia da ekarpen horrek badula muga bat. Eta muga hori gaindiezina da. Hitzarmen honen arabera. Eta alde horretatik, udalak beharreko ordainketen muga hortxe dago. Ekarpenaz gain, badago beste alor bat, eta hain zuzen ere da, xehetasun azterketa idaztea. Eta hori ere, udalaren konpromiso izan da. Hor, jakina denez, xehetasun azterketan, idatzi, noski, eta onartzia. Zestra gaineko lerrokadura eta eraikuntzaren altuerak berrokitzeko. Udalak, eraberian, baimenak, lizentziak eta alik eta azkarren izapidetzea ere hartu du konpromisotzat. Baita ere, obren eraikuntzarako izaten den gehienezko obaria, 185ko obaria, udal interes edo erabilera berezikoa denez, aplikatzeko konpromisore hartu. Eta azkenik, bai hirigintza zerbitzu, bai obra lizentzia eta bai bestelako tasak kontuan hartzen direnean, obaria ematea hartu du konpromisotzen. Lehen aipatu duen bezala,
legeak markatzen dituen ere. Bizitzak ere konpromisoak hartu ditu noski. Simple esan da, sustapena da lehenbiziko konpromisoa. Bigarrena, eraikitzea. Hirugarren, baimen, lizentzi eta eskaera horiek guztiak egiteko eskabideak ahalik eta azkarren aurkezteko konpromisoa. Laugarren, ezin du bestela izan, eraikuntza obrak zuzendu eta gauzatzea. Bosgarren, obren egiazko eta azken kostua zuritzea. Seigarren, eraikitako etxebizitza guztien helburua babestutako alokairua izatea. Eta zazpigarren eta azken, deskribatutako etxebizitzen alokairua kudeatzea eta mantentzea. Bai zuzenean, bai alokabideren bidez, bere kontura eta gerturatzea. Horrekin, zer esan nahi dut? Prozesuaz ari du naizenez, zehaztasun horietara iristeko, estetikatzeko, handia egin behar izan dela. Eta lan handia egin behar izan da, hain zuzen ere, oraingo egoera, berezia ere gertatzen ari delako, etxe bizitzen sustapenean ere, prezioen aldaketan nabarmena gertatzen ari direla esan dutelako, eta orduan, zentzu horretan, bilatu da hori Visesaren eta ustez udalaren interesen hartu. Eta horixe da gaur dakarduna. Lehen zegoen hitzarmen hori aldatzeko proposamena eta aurrera begira jarrita oinarri sendoa izatea hurrengo prozesu. Interbentzio hori nahi baduta da. Bueno, gaur hemen txorimalo dotore jasten saiatu da PNV, baina hitzarmenak txorimalo izaten jarraitzen du. Hondarribiko udalak Bisesarekin 2018ko azaroan sinatutako hitzarmenaren aldatzea proposatzen duzue. Etxebizitza publikoaren aparkalekuak eta lokal komertzial baten gauzatzea Bisesa erakunde publikoari ematea. Hitzarmen honek ez dio soilik presa bat eta presa biri eragiten, herri osoari eragiten dio. Hala nola, aparkalekuen gabezia, ondoren aipatuko duana, herri osoari eragiten dion gaia izango dela. Hitzarmen hau Txominek edo EAJak bakarrik negoziatu du. Eta horrela atera da. Hitzarmen honetan izan zitezkeen eta izango denaren artean, aukera pobreenak irabazten. Prozedurari buruz ariko naiz. Duela 3 urte, Eusko Jaurlaritzako eta Bisesako ordezkariek talde guztietako zinegotzioi aurkeztu ziguten proposamena. Proposamenaren aurrean, ekarpenak egin ahal izan genituen. Apirilean, Bisesak hitzarmena salatu zuela sarrera erregistroko idatzi baten bidez jakin izan genuen. Behin, APOa epaitegien bitartez bertan bera geratu zela konfirmatu zenean. Oraingo honetan aldiz, oposizioko PSE-ren aldetik jasotako informazioi esker jakin izan dugu hitzarmena negoziatzen ari zirela. Eta eskertzekoa. Nik telefono bidez eta batzorde batean ere negoziaketa horien nondik norakoak galdegin nizkizun. Baina etzen idan azalpenik eman nahi izan. Zuzenean, ez da batzordean bertan ere. Azkenik, prentxan publiko egin bezperan helarazi zitzaigun udalkideoi dokumentazioa. Aurrekontuen udalbatzaren egunean bertan. Baina zer dago prozedura honen atzean? Emaitza bat.
Jatorrizko hitzarmenak 2018an sinatutikoak eta udal webgunean ikus dezakegunak 118 etxebizitza jasotzen zituen presa bat eta presa bi eremuetan. Aparkaleku modura erabiltzeko 3.530 metro karratuko lurrazpiko 3 solairuren egikaritzea. Bat etxeentzat eta 2 solairu udalari eskaintzekoak. Eta 350 metro kuadro arteko lokal bat ere izango dukeelarik. Orain aldiz, hitzarmenaren aldaketarekin, alokairuzko 76 babestutako etxebizitza publiko egingo omen dira presa bat eremuan Txominek azaldu zuenez, eta gaur azaldu duenez. Etxebizitza bakoitzari lotutako garaje bat, lurrazpiko solairu bakarrean, eta 55 aparkaleku lurrazalean. Horiei gehituko litzaioken 260 metro kuadroko lokal komertziala. Hau da konparaketa. 2018 urtean baino, 155 etxe bizitza gutxiago, 155 aparkaleku plaza gutxiago, eta lokal komertzialak ere 120 inguruko galera. Datu gogor hauen aurrean, gure frustrazioa besterik ezin dugu adierazi. Etxebizitza publikoaren murrizketa eta inguruko bizilagunei aparkatzeko arazoa arinduko liokeen parkinaren desagertzea, ez da digeritzeko erreixa izan. Gainera, alkate jaunak gardentasunari ateak itxi dizkio. Eta arrazoi batengatik itxi dizkio gainera ateak. Aipatuko ditudan emaitzen iturria ez du partekatu nahi izan. Eta ez du partekatu nahi bere eta PNV-ren ardurakoa delako gertaturikoa. Zimentazioaren kosteak hitzarmena sinatzeko erabilitako informazioa jasotakoa, baino askoz handiagoa izatea da alde batetik gaur dugun egoeraren arrazoi, eta bestalde batetik apoaren baliogabetzaren ondorioen ardura ere ez du bere gain hartu nahi udal gobernu talde honek. Izan ere, jatorrizko hitzarmena apoa indarrean zegoenean sinatu baitzen, eta bertan presa bi eraikigarria zen, eta presa bateko lursail eraikigarria orain baino handiagoa. Emaitza honekin etorri zaigu PNV, eta bere ordezkari gisa Txominek irakurketa triunfalista bat egin digu hemen. Nola nahi duzu baloratzea zure kudeaketaren ikuspegia, Txomin? Emaitzen maila berean? Hau guztia esanik, Hondarribiko herriari honelako kudeatzaile bat tokatu zaiolarik, agotxan hitzetik ezin diogu babestutako etxebizitzaren beharrei iskin egin. Behin eta berriro ekarri izan du udaletxera babestutako etxebizitzak egitearen beharra. Bai presan, Damarrin, Muliateko zuloan. Hemen aipatu duzu, agintaldi planean jasotzen dezutela presa eta Damarriren proiektuak gauzatzea. Agintaldi plana 2023an amaituko da, eta presa bateko aia 2024ko epea jarri diozu. Beraz, agintaldi planean jasotakoa ere nekez beteko da. Indarrean ditugun arau subsidiarioan oinarrizko irakurketan, 2017an alamoduz landua izan zen apoaren oinarrietan eta gaur egun lantzen ari garen apoaren aurrerakinetan jasotzen da Hondarribiko herriak zein galera eta atzerapen duen babestutako etxebizitzen gauzatzean. Hau baino datu objektiborik ez dago. Beharra ez da gaurkoa, ez da 2017koa, ez da 1986koa, etxebizitza publikoaren gauzatzearen beharra hamarkada luzeetakoa da gure herrian.
Bizesarekin Txominek adostutako hitzarmenari baiezko eman nahi genioke. Baina horretarako konpromesoak eskatu nahi dizkiogu. Teateri eta gobernu taldeak. Hondarribiko udalarena da etxebizitza politika egiteko eskumena. Eta eskumen honen baitan jasotzen da babestutako etxebizitzak egitearen aukera, eta lurzoru publikoak erostearen aukera ere. Hondarribiko udalak herritarrek egineko ekarpenei esker, lehen aritu garen puntuan aipatu dugu, funtsa handi bat dauka politika horiek egikaritu ahal izateko. Gaurko bozka erabakitzeko, Txomin, erantzu iguzu mesedez ondoren egingo dizkizugun bi galderari. Bata da, presa bateko lurzoroan etxebizitza publikoak egin aurretik abiatuko duzu ibilgailuek aparkatzeko eremu baten proiektua gauzatzea. Guk behin baino gehiagotan aipatu izan dugu Zezen plazako aparkalekuaren proiektua udaletxean aurkeztua izan zela bere garaian, baina presa bat egiteko proposamena mahai gainean jarri zenean ulertu genuen eta horren alde bozkatu ere, horrek komplementatzen zula nolabait eremu horretarako aparkalekuen gabezia. Eta bigarren galdera da, konpromiso hartuko zenuke ere Damarrin eta Muliateko zuloan egin daitezkeen etxebizitza publikoak udal ekimenetik abian jartzeko asmoa badagoen. Bi galdera horiek erantzutea eskertuko nuke eta horren araberakoa izango da gure bozkaren emaitza. Mila esker. Bueno, nosotros nos congratulamos y estamos muy agradecidos al Departamento de Vivienda del Gobierno Vasco por esta apuesta de estas 66 viviendas de VPO en alquiler en Damarri. Toda inversión en Hondarribia en materia de vivienda y más si es en alquiler, pues está muy bien, ya que pensamos que además el alquiler es la forma más adecuada de resolver y dar respuesta a lo que viene a ser el derecho a la vivienda. El hecho de que se construyan esas 66 viviendas en vez de 84 previstas inicialmente en Presa 1, es consecuencia del fracaso del plan general y ello ha conllevado una disminución de los volúmenes de edificación. Pues, como todos sabemos, porque hay que adaptarse a las normas subsidiarias. Éramos, aun y todo, partidarios de no dejar pasar el tiempo esperando la aprobación del Plan General de Ordenación Urbana y porque pensamos que hay que seguir trabajando y hay que seguir trabajando en otros proyectos de vivienda de VPO en alquiler en otras ubicaciones del municipio. Respecto a este proyecto, nuestra apuesta inicial era aprovechar la construcción también de estas viviendas, este bloque de viviendas, para construir un parking rotatorio de 100 plazas en una planta -2. Se detectaron problemas con el terreno en las prospecciones y la inversión iba a conllevar más coste. Así que la posibilidad de construir el parking pues, fue descartada por el equipo de gobierno sin que en ningún momento se consultara con el resto de las formaciones políticas en este ayuntamiento. Pensamos que el coste podía tal vez haber sido asumible teniendo en cuenta el remanente de tesorería de más de 50 millones de euros y la necesidad de espacios de aparcamiento nuevos en Hondarribia. Y si no era asumible o no se podía, pues igual sí que por lo menos se podía haber hablado, ¿no? En cuanto a ese local que va a surgir de 260 metros cuadrados, que lo decía Igor, nosotros somos partidarios de que el ayuntamiento se haga con él y a poder ser, ya proponemos que se pueda ubicar allí el archivo municipal. Insistimos una vez más en que la promoción de vivienda y sobre todo en régimen de alquiler es una asignatura pendiente del Ayuntamiento de Hondarribia, que hay que seguir trabajando y aprovechando todas las oportunidades, también entre ellas igual la de construir en Presa 2 viviendas dotacionales, que nos decía el otro día la arquitecta municipal que era posible o por lo menos las normas subsidiarias así lo contemplaban. Y también somos partidarios de establecer un acuerdo programático en el Departamento de Vivienda del Gobierno Vasco para ir concretando más proyectos en el municipio. Vamos a votar a favor de este punto.
Eskerrik asko zegoen, bueno, esandakoak esan da gero. Ez dakit, guke aurreratu abstentziora joko dugula, eta ideia txiki bat ere, ez dakit, esan nahi dugu. Askotan, bizesarekin gora, bera, orain, ez dakit, ez dira erresak izaten horrelako harremanak, eta guk bai nahiko genuke, olaia urte desente, Hondarribia lantzen bezalako zera bat, ditu promoziorako elkarte edo enpresa publiko edo horrelako ente bat eraiki genuen udaletik eta erraztertu beharko nuke. Zer egin eta azakit, horrelako enpresei eslepenak eman baino akaso hobe izan daitekelako udaletik bertatik horrelako gauzak kudeatzen. Eskerrik asko. Uste gabeak hartu dut. Ez gaur. Joan den batzorde bilera, jaso nuen, uste gabia. Abotsan hitzek aldeko boto eman zuen. Uste gabia harrapatu gaur. Ez dakit txori maloa, ez dakit txori maloaren erabiltzaile, sustatzaile, nahi zen, horrengo pausua badakit zein izango den. Osea, horren kudeatzaile txarrarekin nola usartzen zate baiezko ematera. Uste dut, espaldi, pintatutako estrategia dela, eta bueno, zondo. Nik ez dut esango zut, oposizio txarra zaren. Ez dut esango. Horainik ez dut esango. Ez dakit gero, xago esango da. Personalizatze hori, bada estilo bat. Zitzaizun gustatu joan urtean entzuntzen nonean, ezker abertzalearen jokabide zarra esan nonean. Zitzaizun gustatu. Baina, ez nahiz horretan sartuko. Ni gaur esan dut ilusioz eta gogoz etorri garela. Eta ilusioz zergatik. Joan urte bete, aurrekontuen debatean, edo apirilean, hitzen genunean, denei aba betetzen zitzaigulako etxebizitza publikoaren alde egin behar genula. Eta horregatik esan dut hitzak eta ekintza. Karo, horren kudeatzaile txarrekin zaila da emaitza positiboetara iristea. Hori bakarri behar dugu. Zuen baietzaren truke, bi galderari erantzutia, hurrengo galdera zein izango da. Zuek ere, bizesarekiko negoziazioan ibili nahi duziala? Hore, uste dut, rol batzuek asumituak duziala. Ez du maten batzuta, asumituak duziala, hori esaten. Eta ez dut xehetasunik eman, prozesuari buruz. Batuz azte, zaitasunak izan duela. Badago, ez daukera bat. Zu izendatzea horren ardura du. Eta zuri egizun hori ematea. Eta gero, horra hartzea, eta esatea, ez dut bat, ez dut bat. Orduan, zuek erabaki egindako proposamenari ze bozkan. Zuen erabaki da. Orduan, ondorioa izango direna. Argi dagona da, bide lagunak egiteko modu, txukunena, estela, formaz, erabiltzen duzten, badakit oso modan dago. Ez dakit da. Me alegro mucho que el Partido Socialista valore positivamente la propuesta, pero es que a mí es que hay veces que digo, el principio de realidad, ¿dónde lo tenemos?
nosotros no somos los dueños del principio de realidad, pero es que parece que hay algunos que les cuesta un montón entender que si ha habido unos cambios drásticos, traumáticos, pues la anulación del plan, que si la vigencia de las normas subsidiarias, como bien viene recogido en los informes de la arquitecta municipal como de la secretaria, a nosotros claro que nos gustaría hacer 84, 205, 188, las que queráis, pero hombre, recogimos el guante cuando nos dijisteis que que vuestra apuesta era que construyéramos y que utilizáramos los recursos que disponemos. Entonces, agradezco mucho que hayáis hecho esa valoración, porque es coherente. El tema del aparcamiento de los sótanos -2 y -3 también tiene su aquel. También tiene su aquel. El ayuntamiento tenía una información sobre las características de la zona. Cuando Visesa empezó a trabajar, tuvo que solicitar un informe geotécnico. Ese informe geotécnico, por supuesto que ha mostrado unas carencias. Y ante eso, a quien nos toca gestionar, se nos suelen presentar, como bien sabéis, pues la decisión. Tenemos que tomar una decisión y tenemos que decir, nosotros contra la propuesta del sótano -3, seguimos adelante. Contra la propuesta del sótano -2, aparte del coste económico, nos da tranquilidad. Como bien ha recordado Igor, no se entregarán esas casas en esta legislatura, en este mandato. Pero por supuesto que quien esté en mi lugar, no sé si la próxima, la siguiente, lo que pienso yo que exigirá y agradecerá será que se haya actuado, a ser posible, con rigor y con prudencia. Y en un caso así, pues yo creo que era necesario. Agradecemos la idea o la propuesta de archivo municipal en el local. Como bien sabéis, viene recogido en esta modificación, viene recogida la opción preferente de compra. Que normalmente, yo creo que estaremos nosotros de acuerdo en que será conveniente ejecutar. En este momento no estoy listo. Espero que eso. Bai. Txomin, alkatea. Alkatea figura instituzionala. Ez dut adierazpen bakar bat bera egin maila pertsonalekoa. Ez gaur, kanidakidana inoiz. Inoiz. Kudeatzailea. Eta legitimitate guztiarekin kudeatzaile. Ez dut zalantzan jarri inoiz. Hori bai, moduak daude, modu ezberdinak daude. Eta moduak daude non kudeatzaileak dena erabakitzen duen eta emaitza mahai gainean jartzen duen, edo hemen aipatu diren zailtasun horiek
zuk ezagutuko dituzu. Hemen gauden, beste zinegotzien zati handi batek, zailtasun bat bera ere ez dugu ezagutzen. Guri hemen ekartzen diguzutena da emaitza bat, eta emaitza horren inguruko valorazioa. Harritu egiten zera baiezkoa bozkatzen dugunean. Dut nire adierazpenean argi eta garbi esan dudala ahotsan hitz udal taldetik baiezkoa bozkatu nahi dugula. Baina galderak luzatzeko eremua hemen da. Eta behin baino gehiagotan luzatzen ditugu galderak hemen udalbatzan, eta sekula erantzuna jaso ez. Sekula erantzunik ez dugu jasotzen galdera zehatzak luzatzen ditugunean. Ni berriro errepikatuko naiz. Bi galdera konkretu. Bata aparkalekuei dagokienean, ia aurrikusten den presa bateko eremuan obrak hasi aurretik gaur egun hor uzten dituzten kotxeak beste eremu batean utzi ahal izateko aparkalekuaren arazoari Hondarribian irtenbide emango zaion proiekturik udaletxetik abiatuko dugun. Eta bestea da, Damarriko eremuan etxebizitza publikoak egiteari eta Mugiateko zuloan etxebizitza publikoak egiteari ekimen horri ekingo zaion Hondarribiko udaletik edo ez. Ez dago beste inolako baldintzarik txomin. Bi galderari erantzutea, izan daiteke baiezkoa edo izan daiteke ezezkoa. Horren araberako bozka bat egingo dugu. Ez dago beste inolako baldintzarik, bi galderari erantzutea eskatzen dugu. Guk uste dugu, merezi dugula erantzun bat jasotzea, udalbatzan merezi dugula erantzun bat jasotzea, gure nahi litzateke baiezkoa bozkatzea, galdera zehatzei ere erantzuten ez bazaigu, ez dakit, ze azalduko diogu guk herritarrei gure bozkaren inguruan edo gure militantei nahiagoa ezu. Baina udalbatzako kide bezala, herritar guztiei ordezkatzen diegun bezala, zer erantzungo diegu herritarrei galdetzen digutenean gure bozkaren zergaitiaren inguruan? Azalpenak emateko ere bagaude, ez hemen bakarrik. Ate hauek zeharkatzen ditugunean ere, herritarrei galdetzen dizkigute gauzak, zergaitiak, noragoaz. Eta ez baldin badugu euki beste eremu batean gaiaz elkarrizketatzeko aukerarik, hemen jartzen ditugu mahai gainean, galderak. Adierazpen nabarmena uste dut izan zela batzordean aldeko bozka ematea. Baina, zaila egiten zaigu, bi galdera zehatzi ez erantzun nahi izatea jaso ondoren, eta gainera horren erantzun izatea, eta ondoren ze baldintza, ez, gaur bozkatu behar dugu. Eta bi galderen erantzuna da, eskatzen duguna inolako beste baldintzari gabe. Mesedez, eskatzen duguna da erantzun bat. Ulertuko duzunez, arazoa ez da hoiei erantzutea. Damarrin nik esan dut azalpen. 2022ko nahi dugula alokairuzko etxe bizitzen sustapena egin. Ez dugu erabaki. Isesarekin esperientzia ona baldin badugu, zergatik ez dugu egin behar sozietate publiko batekin horretan aritzen denarekin. Ulertu baldin badizut, galdera zein da, jaudaletikan egin behar dugun, zehaz sortu behar dugun, horren sustapena, eraikitzia, eta hori da galdera.
dugu ezer sortu behar. Etxeak sortu behar ditugu, baina ez dugu inolako elkarterik edo baliabiderik berririk sortu behar, badugu dena. Xaherrek aipatu du. Erraminta bat badaukagu, beste alde batetik erraminta propioa ere izan liteke. Ez dugu ezer berririk behar. Nik aipatuek, finantzaziorako nahikoa gaitasun badugu. Kaldera horrerik gaur ez dut baietza esan. Nahi baldin baduzu erantzuna da, bizezarekin horrelako sustapen bat egiten baldin badugu, eta bidea egokia baldin bada, bizezarekin egin daiteke. Ez dakit, argiago esan behar da. Muliateko partzela horretaz. Hor, garbi dago prozedura bat jarraitu behar. Emaitza desegoki bat izan zuela. Nion, galdetzen baldin badiazu 2022-ako ikusten dudan hori gauzatzia, esango dizut, ordena, hori da, gutxi, damarri. Gutxi, damarri. Ikusten dugu, naiz eta, igual, zuri, ala ez ditu, lako prozesuak denbora bat. Behar izaten dutela. Eta damarri izaten dudanean, damarrirekin batera dijoa, espalditik, horrela esan adutulako, aparkalekuaren aukera. Baina horbaitek esango dit. Denok jakitun izaten gara, gero, a posteriori. Ja, esan zenuten, presa baten, errotaziorako aparkalekua izango zela, eta baina ez da hingo. Noski esango dizuet. Guk proposatu genuen, bigarren eta hirugarren solairuan errotaziorako txandakatze aparkalekua egitea. Bizesarekin negoziatu eta adostu genuen hori egitea naiz eta bizesa etxe bizitza egiten aritzen den eskema, damarriren eskema, izango ditzateke antzekoa. Gaur, nik ezin dizut esan. Damarrin, 180 txandakako aparkaleku izango dire. Zergatik ezin dizut esan. Aztertu dela. Duan, ez dakit erantzuten dizudan. Damarrin, etxebizitza publikoa egiteko, etxebizitza publikoa egingo dugula esaten baldin badugu alokairuzkoa esaten ari gara. Hor ikusten dugu. Baita aparkalekuaren aukera ere. Gaur, Muliateko partzela horretan sustapen publikoa egingo dela ziurtatzeko moduan ez nagola esango dizu. Zergatik, ondo dakizunez, inguru batean kokatuta dagolako, morrontza batzu dituelako, eta hori aztertu egin behar delako. Erantzun zehatzoiek balio baldin badizute. Orduan, proposamena bozkatzera ekingo diogu. Beraz, ekarri den proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa, eskerrik asko, gehiengoz onartua, eta
noski zenbait ohar nik neuk hartu ditut. Espero dut, hemendik urte beteren buruan, tamarriz ari baldin bagera, gaur jaso ditudan, jaso ditudanetatik batzuk hobetzeko moduan izango gara. Espero dut hala izatea. Ze, azken finean, gure burua fokoaren erdian jarri beharrean, fokua denok badakigu jarri behar dugu. Eta uste dut, bosteko modukoa dela bozketaren emaitza. Eskerrik asko. Beraz, laugarren puntua bukatutzat emango dugu, eta bosgarren puntuari ekingo diogu. Eta da, Ramerietxearen lafatzia egiteko eskaera. Eta horretarako, Maria Serranori emango diot. Eskerrik asko. Batzordean hitz egin genuen bezala, Ramerietxea Pinot kalean dagoen eraikina, hainbat elkarte kultural eta Arma Plaza Fundazioaren egoitza da gaur egun. Esan dezakegu berez, udala ari dela eraikina kudeatzen, eta komenigarritzat jotzen da higiezinaren titulartasuna erregularizatzea. Estatuko Kultura eta Kirol Ministeritzaren ofizioa jaso genuen mezu berdinarekin. Beraz, gaur egun ematen ari den egoera erregularizatzeko aproposa iruditzen zaigu eraikinaren titulartasuna aldatzea. Eraikinaren ezaugarria kontutan izan da, ez da egokia ikusten hainbat erabilerarako. Gehien bat, irisgarritasuna kontutan hartuta. Horregatik, eskaera egin dugunean, udal instalazio bezala erabiltzea dela, egokiena dela proposatu dugu. Eta orain arte egiten den funtzioa mantentzea. Eta hau da gaur udalbatzari proposatzen dioguna. Ramerietxearen lagapena egiteko eskaera onartzea. Segurazki Ramerietxearen erabilerari buruz eztabaida sortuko da, zertako erabili daitekeen, zertarako ez, eta noski gai hori jorratu behar dugu. Baina egia da, gaur ez dela eguna hori erabakitzeko, hurrengo batzordetan hitz egiteko aukera izango dugu seguro, baina gaurko goia ez da, hasieran aipatu duen bezala, Ramerietxearen lagapena egiteko eskaera baizik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria, itzar, Maria. Bai, ni esker. Deigarria egin zaigu guztioi ikustea eraikin honen lagapena ez zegoela aurrez eginda, gure erabilerakoa izanik, eta urte luzetan izango nuke, erabiltzen ari geren eraikin bat izanik, ez guk eta ez Kultura eta Kirol Ministerioa bera ere jakinaren gainez egotea. Horren ariko gera, udal inventarioaren inguruan, aspaldiko gaia ere badugu, gure taldetik behintzat horren inguruan eskean gabiltzana. Baina ni ere ez naiz sartuko gaur zehaztera zein erabilera egin behar dugun. Eskatzen duana da debate bat izatea, hartu dezagun ministeriotik eskaintzen zaigun eraikin honen lagapena, nik esango nuke lagapena dela zerarena, jabetzaren ikuspegia ematen dion lagapen bat da, titulartasunaren lagapena, hau da, hartu dezagun jabetza hori, eta kudeatu dezagun eraikina. Kudeatu dezagun, baina kudeatu dezagun eztabaida baten ondoren. Dezagun aukera galdu jabetza horren ematea hartzeko, baina dudari gabe uste dut gaur egun, baina askoz ere erabilera anitzagoa eman altzaiola, izan ere eraikinaren
zati txiki bat besterik ez da erabiltzen, eta uste dut aukera handiak dituen eraikin bat izanik, horren inguruan adostasunez lortzeko aukera izango genukela eraikin horri erabilpen zabalagoa eta egokiago bat emateko. Mila esker. Sí, nosotros no vamos a añadir mucho más con respecto a lo que ha dicho Igor. Sí que nos parece una buena noticia la posibilidad de recuperar este edificio para el municipio de Hondarribia y pensamos que hay que definir los usos que se le va a dar y los usos que se le den sí que deseamos que sean de usos culturales. Y bueno, sí que hay que definir el uso y definir también qué inversión se va a hacer en ese edificio, pero siempre que los usos que se le den sean de tipo cultural. Es nuestra prioridad. Bai, bueno, guk ere alde bozkatuko dugu, nola ez? Estatuak lapurtutako eraikin bat berreskuratzeari, alde ez. Hala ere, hori, gustatuko litzaigu baita ere, erabileraren inguruan, ohiko prozedura jarraitzea, esleipena egiteko proiektu bat aurkeztea, eta, hori, azkenean, lagapen itun bat egitea, dagokion moduan ezakit bere garaian ere Gazte asanbladatik horrela egin genuen, txukun jarraituz bere zera guztiak, bide administratibo, burokratiko guztiak, eta hemen ere espero dugu eskutxea batzuk. Eskerrik asko. Proiektu mani pasaizue, bozkatzeari ikungo diogu. Beraz, proposamenaren alde. Hau batez, onartu. Hurrengo gaia ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezitik dator, eta da, 6. gaurko gure zerrendan, diru sarreren arazketa onartzeko proposamena. Proposizio negotziari, eskatuko diot, azalpena egitea, eta gero debate izango dugu, eta bozketa. Eskerrik asko. Espedientea diru zaintza proposamen txostena argi dago, prozedura jarraituz, zenbat daudela kobratzeko agertzen diren eskubide batzu preskribatuak, eta horrek ekarri du haiek araztu behar izatea. Horrela udal aurrekontua kontabilitateak eta dirubilketak udalaren errealitate ekonomiko-finantzieroaren eta aurrekontu errealitatearen irudi fidela emateko. Espediente desente daude, hor dituzue dena, eta azkeneko urtetan, bi urtetako aniztasuna, baina handiagoa duten udal kontabilitatean dauden kobratzeko eskubideak, eta izate diren gaia den espedientearen ondorioetarako bakarrik izan behar ditugunak 2006-tik urtekoak eta aurreko urtetakoak. Eta preskripzioa gertatzen da borondatezko kobraketa aldia bukatu eta 4 urte pasa eta gero. Agertzen dire alde batetik preskribatuta daude eskubidea, bai zergatan eta bai isunetan bai. Ordainagiri bakoitza txostenea batera doa, lehenengo eskinean eta bigarrenan ere bai, eta zentzutan aipatzen den bezala, batzordean diktaminatu den bezala, proposatzen dena da, akordioa proposatzen da, deklaratzea preskribatu dutela lehenengo eta bigarren eskinean zerrendatutako kobratzeko dauden eskubideak, kopurua 592.599 euro 46 zentimo, eta bajematea aipatutako eskubidei bai kontabilitatean eta bai udal dirubilketan. Bai. Bueno, aurreko urtean bezalaxe, aurten ere Hondarribiko udalarekin zorak dituzten enpresa eta partikularrei barkatzeko prozedura jarri da mahai gainean.
aurreko urtean exagerazio bat iruditzen zitzaigun 1987tik 2016 urterainoko barkatzea ia 500.000 eurokoa izan zelarik. Aurten aldiz, 2009 eta 2018 urte artekoak izanik, aurreko urteko langa gainditu dugu. Ia 600.000 euroko zorrak barkatu ditugu. Edo barkatuko ditugu, pentsatzen dut, ez ditugu oraindik bozkatuta. Kopuru hori gure komun publikoak finantzatzeko hainako diru pila da. Baina datuak sakonki aztertuz, deigarria egiten dena da datu bat behintzat bain gainean jartzekoa. Zergak ez ordaintzeko profesionalak ditugu Hondarribian. Ez gara gu izango baliabiderek ez duenari zerga isunak ordaintzea eskatuko diogunak. Izan ere, azken hauek izaten dira gainera lehenen harrapatzen direnak. Bai kontuen enbargatzetik, bai dirulaguntzen iturria murriztetik, baita lansarietatik ere. Baina aldiz badaude zenbait enpresa eta ez dakit partikular edo autonomo urteroko zerga ordaintzari uko egiten diotenak. Hain da deigarria Madrilgo enpresa batek Ibiagatik urtero 13.000 euro inguru ez ordaintzea. Gaur hemen ekarri den proposamenean 2013, 2014, 2015 eta 2016ko eraikuntza ondasunaren gaineko zerga barkatzeko proposamena egiten da. Ia 52.000 euro. Erraz luzan iteke kasuak aipatzen, baina beste kasu bat soilik aipatuko dut jendea ez nekatzeko. 2015tik 2017 arte 8 ibilgailu eta ibiaren zergak ordaintzen ez dituenaren kasua. Denetara 5.000 eurotik gorako ordainketak egiten ez dituenaren kasua. Jarri nahi nuke mahai gainean. Datorren urtean ere berdinei barkatuko dizkiegu zorrak. Hemen onartzera ekartzen den dirusarreren arazketerako proposamena bere honetan onargaitza da herriko jendearentzat. Bereziki, dirusarrera gutxien dituzten eta beraien ekarpenak zintzo egiten dituzten horien ikuspegitik. Beraz, guzti horrengatik gure bozka kontrakoa. Igor, taldetik, zapaira, bai Josu. Nik azkenengo izan genunean bilera osmonekoa batetzen duen, ekarren dezaken plenora gordinean teknikariaren informea eta faltazidan bai sekretarioa baita ere daure informea. Nik alderaet, hau datorren bezala plenora nahiko da. Nahi zait beti estatzen diren gaur guztia etortzen dira informea, kasu honetan dauraren informea, hau ondo dago, edo ez dago, edo baita ere idazkariaren informea. Eta hemen ez dakit beharrezkoa da, behar ez da igual beharrezkoa. Jakin nahi nuketik hau. Porque azken finean da, teknikari baten informea, kasu honetan, otorde idazkaria ikundu da, eta bueno, hori lehenbiziko galdera. Bigarrena da, hau gauzak ikusita, bueno, laguntzen du, lau urtean iruzurra ez duten apagatu, preskripzioa izan dezaten, ezta? Baina kasu honetan dira, 276.000. Eta 23, 96. Datu importantea. Baina da 2 urte ere, berdin izan zen. Eta hemen, niri asko kezkatzen dutena da, eta hau izango dut, da, kasu honetan, kontabilidadean jartzen dena da, vamos a ver, la cantidad de alguna forma que se está investigando
En este caso son 1.900.000, de los cuales 466.000 son los que han prescrito. Y lo que me preocupa es que la diferencia son 1.500.000. Si el año que viene, en 2 años, no lo vamos a encontrar con esta situación. Entonces, lo que me preocupa fundamentalmente es si en este momento tenemos medios suficientes para abordar esta cuestión. Claro, aquí estamos hablando de 400 y pico mil, pero el expediente en principio son 1.988.000. Entonces, yo lo que pregunto es si de alguna forma hay medios suficientes para que esta cuestión no se nos vaya. Así que, al final, pues bueno, podemos encontrar que dentro de 2 años nos encontramos con esta nueva situación. Esa es un poco la preocupación, más allá de la pregunta que os dejo, si de alguna forma técnicamente es suficiente para llevar a un pleno un informe de estas características. Barkatu. Jo zuri begira nintzen, hitzak. Bai, lasai, gainera, igual interbentzio baino lehen, irakurtzen baduzu ezera, aurreko batzordeko aktan, beran, erantzuten du altza teknikariak, ez? Esan zuen, diruzaintzaren txostenarekin nahikoa dela, bertan aplikagarria dena araudi osoa azaltzen dela. Batzordean azaltzen dela. Hala ere, hemen igual adituren bat baldin badago, igual ilustratu gaitu hobeto. Eta nire interbentzioari dagokionez, aurreko puntuan, bigarren puntuan, aipatzen genuen gastuaren kontra egiten duela, ez? Udal gobernuak edo. Horrela ikusten dugula gu behintzat. Eta orain diru bilketari muzin egin, edo behintzat, onartzen dira zenbait jokabide txar onartu edo pasa egiten dira. Orduan, guk ulertzen dugu zailtasunak egotea, ibilgailuei dagokionez beti ere egoten dira enpresak, gora, bera, partikularrak, bajak, altak, ezakit. Baina zulo handiena egiezinen zerran dago. Eta hor, gehien daukana beti askea egoten da. Hor, gutxien duena, ez da sekula libratzen, ez? Ezakit. Denak ere ditugu kasuak inguruan, eta beti ibiatortzen denean, nahiko larri biltzen da jendea. Baina, ematen du batzuk, dituztela trikimailuak, horietaz libratzeko. Orduan, nik bai, uste dut, udal gobernuak arazoa daukala horrekin, eta ez da teknikarien arazoa, udal gobernuarena da. Teknikariek ez baldin badute baliabiderik. Zakit nola esan, ingenieria horreri edo, dena delako horreri zeren, epatzen ziren 600.000 euro. Formazioa, legea aztertu, eta lan gainkarga baldin badire arazoa, zerratik ez inbertsio bat egin personalan, 600.000 eurora iritsiko ez dena, eta azkenean gehiago, diru gehiago jasoko dugu. Ondoren denon artean zeratzeko, banatzeko, ez? Herritan onurarako behintzat, beraz, nik uste dut jende hau libratzen ez baldin bada guztiontzako, hobeto izango da. Bai, Josu, iaz bezala eta aurreko asteko batzordean bezala diruzainak argi utzi du eta udal diruzainek 2028 errege dekretuan martxoaren 16koan gaikuntza nazionala duten toki administrazioko funtzionarioen erregimen juridiko arautzutenean 2. artikulua emandako eskumenak betez. Normalien, expediente ia guztietan kontu hartzaileek ikun dituzten. Arrazketa kasu hauetan, diruzainari tokatzen zaio legez eta hori horrela. Iruditzen zait, erantzuna dagoela galdera hori. Beste alde batetik iruditzen zait, hiruakeri batien erantzun da alde batetik
ez barkatu eta ez muzin egin. Realitatea da, ezinezkoa dela kobratzea. Esaten diguzue, behin eta berriro, diru sarrerak jarritakoa baino gehiago izaten direla, eta saiatzen gera dena kobratzen tokatzen zaiguna. Ingenieritza hitza, ez da ingenieritza hitza niretzat, azkenean iruzurra fiskala da hori. Eta badaude espertuak, eta zuek badakizute hori horrela dela. Nahi dugun demagogia, nahi dugun populismoa egingo dugu, baina beti naiz eta baliabidea jarri, saiakerak egiten dira baiketa, bai foru aldunditikan, bai udaletxetikan, harremanetan, eta asko kobratzen dira. Noski, kobratzen direnak ez dira agertzen. Hori da gure lana, denen lana. Beti gobernu taldeari leporatzen diozute, normal, hori normala da. Baina baliabide gehiago jarrita eta mundo perfektua ez da existituko. Eta kasu honetan, iruzurra fiskala egiten dutenak espertua dira. Eta guretzat ere bai, neurriak iruditzen zait hartzen direla, saiatzen gera neurri gehiago hartzen ere bai, baina espediente batzuk bere protokola dute, eta batzuk esan bezala bai, 13.000 euro hartzen da. Espediente asko baita epaitegitara joan behar izana, 30 euroko isuna batengatik, eta horrek denbora ematen du ere bai, eta saiakerak egiten dira ere bai. Horiek ez dira garrantzitsuenak, baina banaka pilatzen dira. Urte batian 9.500 urrengo beste urten batian 54.000 euro ez direna kobratzen isunetan, baina bestaldetik ere bai, kobratzen da, tiro de xente ere bai. Eta orduan, iruzurra fiskala berriro dio, beti existitu da eta existituko da. Eta lehen gertatzen den bezala, orain ere gertatuko da, eta ez Hondarribian bakarra, leku guztietan. Eta bai, argi dagona da, gure aldetikan, bai, zorra kobratzeko, alden guzien egiten dela, bai, gure aldetik, eta noski, foru gasunaren bideratutako gure protokoloak egiten. Eta aterako dire, kobratu gabeko batzuk espertu dira, noski, baietz eskarrik asko. Bai, bueno, nik hemen dut talde bakar bati entzun esanez zergak ez ordaintzearen ardura udal gobernu taldearen adenik. Hemen ez da esan. Argipen bat egiteko, Josuk aipatu dituen, nik 600.000 euro aipatu ditut, eta Josuk 466.000 aipatu ditu, hor badaude bi kontzeptu batik barkatzea eskatzen dena, bata dire zergak eta bestea dire isunak. 466.000 euro dire zerga bitartez edo oraindu beharrekoak zirenak, eta 126.500 euro inguru dira isun bitartez oraindu beharrekoak gaur barkatzea edo ekartzen dena onera. Guk bai eskatu beharra diogu gobernu taldeari zerbait. Ez dugu esaten arduradunak saretenik zergak ez ordaintzearena. Esaten ari garena da, deigarria dela, aurreko urtean, eta aurten ekartzen diren, eta egin dudan irakurketa urte luzeetako irakurketa da, urtetik urtera, badaudela batzuk, behin eta berriz errepikatzen direnak zergak ez dituztenak ordaintzen. Eta hori da, eta nik aipatu profesionalak direla, beste batzuk esango dut iruzur egiten dutenak, horreri jarri bartzaio neurria. Eta eskatzen ari garen, uste dut talde guztietatik, dira neurri gehiago jartzea, bereziki profesionalak diren horiek, zaten jarraitu egoerataz aprobetxatzen. Baizik eta egin ditzagun esfortzu berezi eta gehiago 13 edo 18 errezibo ordaindu ez dituen enpresari, ez da bat ordaintzen ez duena. 13 edo 18 edo kopuru handiak dituztenak urtetik urtera errepikatzen direnak, uste dut, badaudela egoera desberdinak eta bereziki hori.
nahita egiten duten, zer nahi gabe ez daukanak ordaintzekoari, zaila izango zaigu exigitzea ordaintzea, baina bereziki ez dakizen bat ondasun dituen, ondasunengatik jartzen den bai dira zerga hauek, ondasun horiekiko zergak ordaintzen ez dituenak, 13.000 euro ibian ordaintzen ditunak, ez da apartamentu batean bizi den, kasu honetan enpresa da, nik aipatzen duena, baina 13.000 euro. Horren, ondasun horren zerga 13.000 euro iristerako kriston ondasuna behar da izan. Kriston balioa izan behar du ondasun horrek. Eta urtetik urtera, behin eta berriro, nik aipatu ditut, 13, 14, 15 eta 16. Urtekoak, 17, 18, 19, 20, 21 ere gertatuko dira, noiz jarriko den, edo noiz moztuko den dinamika hori da eskatu beharra daukaguna udal gobernu taldeari, eta zergatik aipatzen dut, ez dugu esaten arduradun zaretela gobernu taldekoak. Ez eskatu ere alde bozkatzea, zeren guri behintzat irentzi ezina iruditzen zaigu egoera hauek gertatzen. Eskerrik asko. Bozkatzeari ekingo diogu, proposamenaren alde, proposamenaren kontra, abstentzioak, gehiengoz onartu. Zazpigarren gaia dugu hurrengoa, 2022ko plantilla organiko eta lanpostuen zerrenda aldatzeari buruzko proposamena. Berriz ere, Josai Manroietitza azalpen egiteko eta debatia eta bozketa. Eskerrik asko, Txomin. Hori dela, bi asteko aurrekontuen udal batzan debate luzi izan genuen gai honeri buruz, eta aipatu bezala, orain dela bi aste esan duen 2021an bost aldaketa egun zirela, eta orain esan bihar seigarrena proposatzen dela, azaroak 25ko batzordean aipatu genuen, ez ginen iritsi udal batzara ibapetik teknikari berri baten, hau da, turismo eta merkataritza teknikari lanpostu baten eraketarako falta zen hizkuntza eskakizun maila idatziz baiezko ematea, eta iritsi da, eta hori dekartzen duguna egokitzeko lanpostu hori aurreko debatea kontutan izan. Eskerrik asko. Bai, ez dakit hitzartu nahi da. Bai, soilik esateko, gauza teknikoa dela edo manera ekartzen dena, baino izan genuen eztabaida abenduak 3an, egon dago ger, edo udal batza abenduak 2an, barkatu. Han esandako berdina, naiz luzatuko, inflexio puntua aurkitzen ez dugun bitartean, ez dugula aldeko bozkarik eman. Interbentziorik. Baizare. Eskerrik asko, Txomin. Gu errepikatu egingo gara, aspertu arte, plantilla organiko lanpostutan utxune bat dagoela uste dugu, eta hori da berdintasun teknikaria jarduera osorako, errepikatzen dugu berriz. Eta, langile batzordetik egin bezala ere, lanpostuen kategorian dauden diferentziak ezadatzea ere gustatuko litzaiguke. Eskerrik asko. Orduan, egiten den aldaketa proposamena bozkatuko dugu.
proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, gehiengoz onartu. Eta orain, bilera hasieran aipatu dugun bezala, 8. gaia izango da, mozioen atala, 8, 9, 10 eta 11, esan dugun bezala, eta 8. mozio proposamenak Gotxanitzek aurkeztutakoak honela dio. Pedro Muguruzari adopzio seme eta Francisco Sagastazuri seme kutxun izendapenak kentzeko proposamena. Gotxanitzek egina du, beraz, Gotxanitzek du hitza. Bueno, arratsaldeon denoi, hasi baino orain, bai gustatuko litzeguke aipatzea, nola hori eguertean eduki dugun bizikidetza batzordea eta bertan ez baldin banago oker, bai EAJak, bai PSek eta bai Bilduk eskatu diguten mozioa erretiratzea, guk taldean baloratu dugu eta orduan erabaki dugu mozioarekin aurrera jarraitzea. Hori behintzat, bai zina genuen maiaren gainean. Eta alaxo iozioak. 2018ko ekaineko osoko bilkuran Francisco Sagarzazu alkatearen aginduz, Hondarribian hainbat lan egin zituen Pedro Muguruza arkitekto elgoibartar frankistari adopzio seme izendapena kentzea eta Sabin Arana kalean eskaini zitzaion txokoan dagoen oroitarria kontestualizatzea erabaki zen. Laizter, 3 urte eta erdi beteko dira, erabaki hartatik, baina ez da erabakitakoa bete. Ez da plaka kontestualizatu, ez adopzio seme izendapena kendu, udal webgunean sartzen denak hortxe ikusiko du bere arkitekto faxistaren izena hiriko adopzio semeen artean. Denak gizonak, por cierto, denak seme, baina hori beste eztabaidata. 2018an, aho batez, EAJak, Gotxanitzek, PSek, EH Bilduk eta BBek onartutakoa betetzea eskatzen dugu. Gotxanitzek uste du gainera, harago joan behar dela. 2021ko uztailean Eusko Jaurlaritzak onartu zuen eta datozen hilabetetan Eusko Legebiltzarrak berretsi beharko duen Euskadiko Memoria Historikoaren eta Demokratikoaren legearen zirriborroan jasotzen baita tokiko administrazioek diktadura frankistaren babesleak goresteko moduak baliogabetu behar dituztela. Talaxe dio legearen 26. artikuluak. Sari izendapen, titulu eta ohore instituzionalak kentzea. Euskadiko tokiko administrazioek sariak izendapenak ohorezko tituluak eta 36ko altxamendu militarraren, gerra zibilaren eta diktadura frankistaren babesleak goresteko bestelako moduak aztertu eta balio gabetuko dituzte. Urtebeteko epean eta egindakoa ziurtatuko dute. Administrazioek edonoren eskura jarriko dituzte ziurtapen horiek eta behar bezala igorriko dizkiete Gogora institutuari webgunean argitaratzeko. Muguruzaren jaioterrian, Elgoibarren, dagoeneko egin dute hori. Legearen zain egon gabe, legeak jasotzen duen espirituan oinarrituta. Elgoibarko udalak, Muguruzaren izena daraman etorbideari beste izen bat jartzea erabaki zuen aurtengo apirilean. Hain zuzen ere, lege berrian oinarritu ziren Elgoibarko alderdiak, EAJ, EH Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos, erabakia aho batez hartzeko. Eta alaxe zioten. Gaur egun, Eusko Jaurlaritzak memoria demokratikoari buruzko lege bat idazten ari da, eta lege horrek babestuko du 36ko altxamendori edo erregimen frankistari lotutako edo haren aldeko pertsonei lotutako erreferentzia oro ezabatzea. Testu inguru honetan, Pedro Muguruza garaiko arkitektoa eta erregimenaren kongresuko legebiltzarkide izan zenari buruzko aipamena Elgoibarko kaletatik kendu beharreko elementutzat hartuko litzateke. Une horren aurrean, udalak prest egon nahi du eta aldaketa herritarrekin ere era partekatuan egin. Joan den astean ezagutarazi zen Elgoibarko udalak parte hartze prozesuan jasotako 10 proposamenen zerrenda, ez gobernu taldeak erabakitako proposamenak, eta aste hontako ostiral arte dute herritarrek bozkatzeko aukera. Bere herrian ausartu badira, nolaz garago ausartuko. Horregatik, 2018ko ekainan Muguruzaren adopzio seme izendapena kentzea eta haren oroitarria kontestualizatzea erabaki bazen ere, oroitarri hori ezabatu ere beharko litzatekela uste dugu. Esan bezala, memoriaren lege berria aintzat hartuz. Ez bakarrik legeak esango duelako, baizik eta legeak aintzat hartuko duen espirituan sinisten dugulako.
Francisco Sagarzazuri dagokionez. Euskadiko memori historikoaren eta demokratikoaren legearen 26 artikulu horrek bete-betean eragiten dio Primo de Riveraren eta Francoren diktaduretan Hondarribiko alkate izandako Francisco Sagarzazuri ere. Eta modu berean, eragiten dio indarrean dagoen 52/2007 legearen 15. artikuluak. Halaxe dio 15. artikuluak. Herri administrazioek beren eskumeneko eginkizunak betez, beharrezko neurriak hartuko dituzte gizabanakoaren naiz taldearen goraipamena egiten duten armarri, intsignia, plaka eta bestelako gauzak kentzeko, baldin eta altxamendu militarraren, gerra zibilaren eta diktaduraren errepresioa goresten badute. Neurri horien artean, diru laguntza eta laguntza publikoak kentzea ere sartzen da. 1929 abuztuan, Sagarzazu alkate zela Semekutxun izendatu zuten, eta izendapen hori mantendu da gaur daño. Pedro Muguruzak diseinatutako eta bere izena daraman parkean jarritako oroitarriak azaltzen duen bezala. Hau ez baldin bakizute dago justo hemen Batzokian ondoko parkean, bere izena daramana. 1943ko irailaren 8an, Sagarzazuk Francisco Franco diktadora gonbidatu zuen Hondarribira. Besteak beste, Pedro Muguruzak diseinaturiko erorien gurutzea inauguratzera. Eta bertan, hurrengoa bota zuen Sagarzazuk. Y cuando las severas estrofas del Libérame y los toques de Clarín anuncien que el sencillo monumento ha sido bendecido por la Iglesia, el pensamiento y las oraciones de los buenos patriotas volarán en pos de tantos y tantos mártires, caídos por Dios y por España. Viva Franco, viva España. Hau ez alda frankismoari goraipamena egitea, edota argazki hause, agur faxista eginez, bai Sagarzazu eta bai Pedro Muguruza. Hurrengo eguneko diario askok azalan jaso zuen Sagarzazuk alkateak belaontzi baten maketa oparitu ziola Carmen Polo Francoren emazteari. Baleares gurutzontzi faxistatik bizirik atera ziren izenean oparitu zion maketa hori. Hondarribitarren diruarekin ordainduta jakina. Historia ziklikoa den bezala txomin, 2015 urtean zuk zeuk izan zenuen hizketagai 2007ko memoriaren legea. Eta baita gaur ere. Izan ere, orduan, 52/2007 lege hartako 15. artikuluan oinarrituta aldatu zitzaion izena Murlan Mitxelenari. Eta handik 3 urtera, lege eta artikulu berean oinarrituta erabaki zen Pedro Muguruzaren adopzio seme izendapena kentzea. Orduan, eta berriz ere, txominen hitzetan, Murlan Mitxelenaren ezabatzea eman zen izan zuen jokaera publikoagatik. Aitor Kerejeta orduko alkateak gehitu zuen alor politikoan izan zuen jokaera aktiboa epaitzen ari zela, ez literatur langintza. Eta amaitu zuen esanez, frankismoarekin erlazio zuzena izan zuela eta hori argudio aski dela aintzatespen publiko bat kentzeko. Bakoitzak bere ondorioak atera ditzala. Liburu bat idaz genezake Sagarzaturen eta Francoren arteko harremanaz, baina ez gera horretan sartuko orain. Diktadura faxistaren babesle eta zalea zela garbi iragatze zegu baina. Ustela eta lapurra ere izan zen Sagarzazu. Ustela hainbat arrazoirengatik. Batetik, bera nahiak sorturiko Sociedad de Progreso de Fuenterrabia elkarteko akzioduna izanik, enpresa horri hainbat oberra faraoniko esleitu zizkiolako. Bestetik, alkate soldata handia kobratzen zuelako, legeak ahalbidetzen ez zuen arren Hondarribiaren tamainako herriei soldatapeko alkaterik edukitzen. Ta hirugarrenik, alkate zelarik propietate ugariren jabe egin zelako, jatorri apalekoa izan arren, osoa beratx izatera iristeraino. Eta lapurra, Hondarribiko udalari hainbat objektu eta agiri lapurtu zizkiolako. Agiriak, planoak eta udalak Semekutxun izendatzarekin batera, Bienabe Artia artista irundarrari enkargatu eta ordaindu zion kuadroa. Beharbada ez da Hondarribiko udalbatzaren zeregina Francisco Sagarzaturen izen ona zalantzan jartzea, 2015an Murlan Mitxelenarekin eta 2018an Pedro Muguruzarekin bezala. Baina bai, memori historikoaren eta ondorioz diktadura faxistarekin duen harremana aztertzea. Eta horretan, zalantzarik ez dago Sagarzazu Primo de Riveraren eta Francoren diktaduretan alkate izan zela. Bi diktaduren aldarri egin zuela eta garai hartan hiriko Semekutxun izendapena jaso zuela. Horregatik guztiagatik, Francisco Sagarzazu alkate izendakori Semekutxun izendapena ezabatzeko bere izena daraman parkearen izena aldatu eta oroiterrak kentzeko eta udaletxeko areto nagusi honetan hainbeste nabarmentzen den busto hau, hemen atzen duguna, kentzeko proposamena ekarri dugu osoko bilkura hontara. Orain arte adierazitakoa kontuan izanik, honako puntuak onartzeko proposatzen dugu. Bat,
Pedro Muguruza arkitektoari adopzio seme izendapena kentzeko erabakia gauzatzea, besteak beste udal webgunean ageri den adopzio semeen zerrendatik kenduz. 2. Pedro Muguruzari Sabina Arana kalean eskainitako txokoan jarritako plaka erretiratzea. 3. Francisco Sagarzazuri semekutxun izendapena kentzea. 4. Francisco Sagarzazuren bustua udaletxeko areto nagusitik erretiratzea. 5. Francisco Sagarzazuren parkean kokatzen den oroitarria erretiratzea. Eta 6. Francisco Sagarzazuren parkearen izena aldatzeko parte hartze prozesua abian jartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitzol. Beste talde egiteko aukera. Eskerrik asko. Bueno, gaur zuek hainbestetan erabiltzen dezuten hitz bat erabiliko eta azteko, eta harridura da. Harridura bitan gainera. Lehenengo mozioa gai zerrendan sartzeko eskatu zenutenean, ze duela 2 hilabete bizikidetza batzordean, eta horre elkarlanean aritzen garen gune horretan beste zerbaitetan gelditu ginelako, eta lehenengo harridura hori izan zen, joan den astean, gaur egia da, Itzolek ere batzordean aipatu diguela zergatia. Eta bigarren harridura, naiz da 3 taldeek eskatu, eta ustez, akordio hobeago batera iristeko aukera naiz da hori eskaini, zuek aurrera egitea erabaki duzutela, eta noski libre zeate erabaki hau hartzeko. Egia da, zalantzarik gabe gai hau jorratu behar dugula, eta hainbat erabaki hartu behar ditugula. Baina zentzu guztia ikusten diogu Euskal Legebiltzarrean lanketan ari diren lege hori indarrean jartzen denean egitea. Horreri zentzu guztia ikusten diogu, berme guztia eskainiko digu, eta lanketa zentzu horretan egitea izan da gaur proposatu duguna. Eta ez hori bakarrik, baizik eta hori indarrean jartzen duguna, gaur mozio bat onartu eta listo, eta hori titular batean gelditu beharrean, lanketa bat proposatu dugu, eta gizarteari eskaini honen inguruko eztabaida edo, eztabaida ez, hainbat jarduera edo solasaldi. Eta hori izan ez da posible izan. Askotan guri leporatzen zaigu, ez daukagula malgutasuna, ez garala kapaz inoiz akordioak hartzeko, gure gehiengo osoarekin aurrera egiten dugula, eta saiatu egin gera, gaurko batzordean beste akordio bat proposatzen, eta ikusten dugu ez dela, ez gerala gai izan zuek. Biharko errelatoa ikusten ari naiz, abotxan izta, Hondarribiko udalean memoria historikoaren alde egiten duen talde bakarra, gu horren kontra gaudela esango da, eta hori ez da egila noski, udaletxe honetan, eta uste du talde guztien artean urtetan lanketa egiten ari dela memoria historikoaren alde, eta uste dut hori oso positiboa dela, eta guk zentzu horretan jarraituko dugu. Gure alderdiak hamarkadetan beti alde berdinean egon da, giza eskubideen defentsan aritu da, hasieratik. Hori argi eta garbi esan dezakegu, besteak non zeuden duela urte edo hamarkada batzutan hori bakoitzak hausnartu beharko. Benetan pena hartu dugu. Uste dugu lanketa interesgarriago bat egiteko aukera geneukala, horrela adostuta genuen edo horrela pentsatuta genuen, eta zentzu honetan, gure bozka momentu honetan kontrakoa izango da, baina gure konpromisoa gai hau lantzea izango da, eta naiz da gaur saiatu garen akordioa ez dugun lortu, gure proposamena izango da hurrengo hilabetetan gure artean adosten badugu, bakiolako bizikidetza taldean gai hau lantzea izango da, eta legea Euskadiko Legebiltzarrean onartzen denean gauzatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria. Eskertu. Izatea, honi buruz hitz egiteko.
porque la última vez que se habló sobre este tema estaba con el COVID, estaba en casa, y fue una lástima para mí no poder hablar de este tema, que es un tema que me encanta. Porque es una cuestión que me parece de principio. Yo desde uno de mis objetivos cuando vine en el 2007 a esta casa y este pueblo, que la verdad es que es un pueblo muy estimado, en este caso por mi parte, una de mis preocupaciones fundamentales siempre ha sido el tema de la memoria. Quiénes éramos, cómo somos, e intentar de alguna forma introducir elementos, pero a la vez elementos que fueran pedagógicos y que elementos que de alguna forma sirvan para que la sociedad de alguna forma al final cosa todas las cuestiones que de alguna forma se rompieron en un momento determinado y que no queremos. Yo os voy a leer un pequeño informe, quiero para que conste en acta, y luego entraré en la placa de Muguruza. En el caso de la placa de Muguruza, parece que no encaja en el artículo 15 de la ley del 52 de 2007, del 26 de diciembre. Además, hay que recordar que hay un acuerdo del Pleno del 2018 en el que se acordó conservar el monumento y colocar un panel explicativo, que no se ha realizado. Eso es un tema que hay que reprochar, efectivamente. Y que se contempla en el apartado 35.6 del proyecto de la Ley de Memoria Democrática. Consideramos que no se trata de un elemento que no está incluido en el apartado 15.1 de la Ley 52/2007, ni en el apartado 35.1 del proyecto de Ley de la Memoria Democrática. Tampoco se puede considerar que la mencionada placa se inscriba en el apartado 24C del proyecto de la Ley de Memoria Histórica y Democrática Vasca en el desarrollo parlamentario. Lo que instamos es a que se cumpla el acuerdo del Pleno en el que se aprobó la colocación de un elemento explicativo en el que se ilustre sobre la personalidad de Pedro Muguruza, su colaboración con la dictadura franquista y su importancia para el desarrollo urbanístico de Hondarribia. Se recuerda que en la revista Hondarribia, el número 343 del 20 de junio, se habló sobre Pedro Muguruza. En este caso, nuestra postura es que se cumpla lo adoptado por el Pleno anterior, no considerando justificado que se vuelva a plantear esta cuestión cuando ya se debatió en el Pleno y se adoptó un acuerdo que por el momento no se ha cumplido. Retirada del título hijo predilecto a Francisco Sagarzazu. La Ley 52/2007 no dice nada sobre la retirada de cargos honoríficos a personas distinguidas durante la dictadura. Su nombramiento como hijo predilecto de la ciudad, a Francisco Sagarzazu se reconoció a su labor de engrandecimiento de la ciudad y su labor como alcalde de la misma, pero se llevó a cabo en la sesión del Ayuntamiento del 31 de agosto de 1929. El proceso de ley de memoria democrática fue en el artículo 40, que contempla la remodelación de honores que deberá ser realizada de oficio por la administración local. Lo que ocurre es que el proyecto de ley solo contempla hechos ocurridos desde el periodo comprendido entre el golpe de Estado del 18 de julio del 36, la guerra de España y la dictadura franquista, hasta la entrada en vigor de la Constitución española de 1978. En términos parecidos se expresan en el mismo artículo 1 del proyecto de la Ley de Memoria Histórica Democrática Vasca. Ya que el nombramiento se produjo en 1929, no se puede alegar razones basadas en cuestiones de memoria democrática, ya que si bien Francisco Sagarzazu fue alcalde durante la dictadura, su nombramiento no se ve afectado por el mencionado proyecto de ley. Se puede contemplar la posibilidad de considerar el apartado 26.1 como normativa, que es la ley que vosotros nombráis en este caso, del proyecto de la Ley de Memoria Histórica y Democrática. Pero la mencionada norma está en trámite parlamentario, por lo que por ahora no es más que una consideración. Se da la circunstancia de que en ese momento están en marcha dos investigaciones históricas, una sobre la dictadura de Primo de Rivera, periodo en el que Francisco Sagarzazu ocupó la alcaldía por primera vez, y otra sobre el desarrollo del modelo de ciudad entre finales del 19 y 1968, por lo que se estudia la segunda alcaldía de Sagarzazu. Creemos que en los temas referidos con la memoria es muy importante el enfoque pedagógico y el análisis detenido y objetivo del pasado. Por esa razón, los socialistas llevan años impulsando el estudio, la investigación como medio para conocer los hechos en toda su complejidad y transmitir el conocimiento de lo que se debe volver a que no se vuelva a ocurrir.
Desde el conocimiento de que el desarrollo de la memoria democrática es conocer los acontecimientos para que no se vuelvan a producir, consideramos que no es una cuestión prioritaria para el desarrollo de la convivencia Hondarribia, la retirada del título de hijo predilecto, tal, pero que no nos negamos a abordar. Nosotros no nos negamos a abordar. Dado que en este momento se encuentra en trámite parlamentario normas que deben elegir el proceso de la memoria democrática. Y en este momento la cuestión es un mero acto administrativo, asumible. O por el contrario, no se puede esperar a que se aprueben las normas previstas, que facilitarán bastante el proceso y lo simplificarán de manera sensible al tener un soporte legal del que en este momento carece la propuesta que se hace. Desde nuestra postura de favorecer el desarrollo y la convivencia de Hondarribia, consideramos que sí se abordará la retirada del título honorífico que se abordara el proyecto de Francisco Sagardatu, concedido a la dictadura de Primo de Rivera, 23-30. Recomendamos que se retire el busto de Francisco Sagardatu del Salón de Plenos y se ubique en un lugar diferente, siempre explicando de manera clara sus. Es decir, yo creo que este es un informe que, bueno, yo los lanzo para que conste en acta, pero yo quiero decir que en las cuestiones que aquí, y digo para reflexionar sobre lo que hay, la normativa, es verdad que luego en la explicación se han introducido elementos diferentes, diferentes que de alguna forma no aparecen en la memoria. Yo he visto ahí las fotos de Sagardatu, todo eso, bueno, efectivamente son impactantes. Yo ahí tengo que decir que yo lo tengo que decir. Pero el argumento de este documento está basado en el artículo 26, fundamentalmente, de la futura ley democrática vasca que se va a aprobar en breve. Que se va a aprobar en breve. Y a mí ese tema me parece importante. Entonces, y luego hay otra cuestión que también quiero resaltar. Cuando dice, Sagardatu fue un apasionado de la dictadura, un corrupto y un ladrón. Por varias razones. Por un lado, porque siendo obtenista de la Sociedad de Progreso de Fuenterrabía, fundada por su hermano, Cándido, Claudio, Satarca, tenemos una escuela a nombre de Satarca. Bueno, a ver, estas cosas, yo creo que sí, todas estas cosas que se escriben de una forma tan fácil, hay que reflexionar, porque luego tiene sus consecuencias. Sí, ¿no? Es que lo adjudicó a dicha empresa de esas obras faraónicas. Claro, se dice, no, nosotros no hablamos de Claudio. Claro, pero que era el gerente de la fundación. Entonces, por otro lado, que cobraba elevados. Yo creo que los lenguajes no me parecen normales. O sea, no, yo creo que se pueden definitar cosas, pero de diferente forma. En lo cual, yo creo que tenemos que ser respetuosos. Y además, lo digo en consideración. Mira, las personas que sufrieron la dictadura, yo tengo que decir que cuando vine aquí, apareció una figura que se llamaba Pérez. Yo creo que esta gente, que de alguna forma sufrieron las consecuencias de la dictadura, es verdad que es muy doloroso verles a Sagardatu, es decir, ver la regata, después de Franco, todo eso es doloroso. Nosotros tenemos que apelar a lo que es dentro de lo que es la democracia. Tenemos que apelar a una ley garantista, a la garantía de que todo el mundo tenga el derecho a poder defenderse. Y de alguna forma podemos decir, y en este pueblo hay muchísima gente que de alguna forma, bueno, pues vivió sus situaciones. Hay una parte claroscura de esta figura en la cual hay que hacer un trabajo pedagógico. Porque hoy, cuando de alguna forma lo hemos planteado en mi siquiera, yo planteaba que hemos intentado de alguna forma a vos también plantearle de retirar esta posición con la garantía de que cuando salga la ley de alguna forma podamos abordar esta cuestión y además hacer un trabajo pedagógico. Porque bueno, no nos olvidemos. Sí, la relación de Hondarribia durante la dictadura fue muy importante. Porque claro, todo lo que son los sectores marítimos están. Pues hay que hacer una pedagogía. Porque hay mucha gente que no va a entender muchas cosas. Entonces, yo creo que ahí es donde tenemos el trabajo que realizar. Y nosotros somos responsables de mucha gente. Porque a veces, con las posiciones radicales, lo que hacemos es engordar otras posiciones intransigentes. Y yo no quiero. Y además, yo estoy convencido que nuestra gente, que de alguna forma sufrió, etcétera, que sufrieron las consecuencias, pues de alguna forma que no hagamos lo que ellos hicieron con ellos. Hay que ser garantistas. Y la ley, yo a eso voy.
Entonces tenemos en trámite dos leyes. La ley democrática a nivel del Parlamento español y la ley vasca, en la que en este momento está en trámite parlamentario en la exposición final. Hombre, respetemos esos términos. Y es lo que hemos planteado en este momento en Bizikidetza. Porque también es verdad que en Bizikidetza hubo un compromiso de que de alguna forma hicieran el trabajo en Bizikidetza y luego, a partir de que tengamos una posición garantista y luego a través de un dictamen jurídico de esta cuestión. ¿Pero por qué? ¿Por qué en este momento Bozani no ha aceptado esta cuestión? ¿Por qué de alguna forma tiene esas prisas y al llevar a la tabla? Lo cual nosotros lo sentimos. Pero yo no quiero traicionar a mi gente. Claro, yo entiendo que las cosas son como son. ¿Sí? No dicen implicando y tomando posiciones que desde luego no lo quisieran ellos. No, es así, porque no lo resolvemos. Entonces, lo digo muy claro, nosotros desde luego hemos venido aquí a no entrar en esta votación. A no entrar en la votación porque también lo hicimos anteriormente. Yo me acuerdo que cuando llegó en el 2007, yo fue el 2008, tuvimos el mismo, no, un tema diferente, de una persona del pueblo, que fue Pedro Aguinagalde, que el tema de lo que es el instituto se cambió a votar. Yo me acuerdo cuando le pregunté a Callejeta, le digo, oye, pero tú, no, es que la familia ya hemos hablado, oye, las cosas no se pueden hacer así. O sea, no se pueden cambiar de la noche a la mañana porque de alguna forma a veces aparecen sesgos ideológicos y sesgos diferentes. Entonces, bien, efectivamente, hay gente en este pueblo que no siendo franquista ha sido alcalde. Pues porque les lasquinaba a dedo, o porque si no le lasquinaba a dedo le ponían a fulanito. Y ha habido casos. ¿Qué tenemos que analizar? Unas medallas que se han puesto, insignias que se han puesto. No puede ser, ya, vayamos a la ley, respetemos la ley, porque en todo caso los dictámenes seguirán en ese sentido. Y no digo más. Espera. Eskerrik asko duzu, Xabier. Eskerrik asko, Txomin. Bueno, aipatu du Aitzoldek erretiratzea eskatu dugula, eta uste dut eztabaida ez dela uste horren beste ideologikoa ez. Eta gainera aurreratzen dizuet, nire bozka edo gure bozka aldekoa izango da. Baina bai, ezakit, esaera txinatar badela uste dut, esaten duena, mendian aitona bat bezala hasi behar dela ibiltzen gazte bat bezala bukatzeko, ez? Ezakit, uste dut, taldea, Bizikidetza taldea prest azaldu da konpromezuak hartzeko, eta guk ere beti ere konfiantza da zerbait zaila dena irabazten, ez? Eta esaten genuen, eman diezaiogun gure buruari epe bat. Epe bat eman eta epe horretan ez baldin bada gauzatzen, hori, azkenean gaur ekarri den hau, ekarri dezagun berriz plenora eta bozkatu dezagun. Hala ere, guk alde bozkatuko dugu. Baina, bai, iruditzen zaidala, ez dakit, azkenean elkarlanean aritu behar garela, eta Josuk aipatu du pedagogia egiterana, ez? Joseba Tapiak badauka diska bat, Agurrintxo eta Maite bertan, Jose Mari Lopetegin bertso batzuk azaltzen dira, Hondarribin idatziak direnak. Eta bertan aipatzen du, nola hondarribitar frankistak, garaian asko zeuden, eta jarraitzen dute batzuk hemen, igo zirela kanpandorrera eta eskila jotzen zutela Madrid hartu zela esaten, ez? Jende horrekin pedagogia egin behar da. Eta nik uste dut, frankista batentzako okerrena izan daitekela udalbatza hau batez eta elkarrekin horrelako lanketa bat, esan dugu, bide luzekoa izan daiteke, baina horrelako lanketa bat denon artean, gure diferentziak edukita ere, denon artean landu eta herritarren aurrean ere, ezakit, ikusteko elkarlan hori eta nola elkarrekin prest gauden horrelako gaiak lantzeko uste dut. Duela urte batzuk, segurazki, zailago izango zela, hau aurrera ateratzea, baina
adostasun politikoa dugu, ni behintzat hortan sinesten dut, eta bueno, nahiko nuke behintzat bukatu, aipatzen bizikidetza batzordean egiten dugu lan hori ez. Jarraituko dugu bertan eta espero dut kapazak izango garela, ala sinesten dut nik, kapazak izango garela adostasuna bilatu eta honi aurrera egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Aitzolek itzartu nahi du. Detaile batzuk matizatzeko pixa bat. Mariak izan duenen arabera, ez dakit gaizki ulertu duten, baina desde luego nire buruak egin dit klik, ez dakit insinuazio polita bota duzunea markada batzutan nun ginen, eta ez dakit nondik juten ziren tiro horiek, bota duzu hor insinuazio, eta gu markada batzutan non ginen, edo duela markada batzu non ginen, bota duzunean zure alderdiak giza eskubideen alde egin dula. Eta, bueno, historiak beti ona helez errekuperatzen, bakarrik ekarriko gogora zer gertatu zen Santoñan zure alderdiarekin, baina, bueno, hori beste egun baterako utzi genezake nahi gauzu. Bai, batzutan egiek mina egiten dute. Josu, gauza bat, lo que te has referido al principio, eso de parece, si creemos en la ley o no creemos en la ley, lo decimos, no parece ser. Y la ley lo recoge así, la de 2007, y te lo voy a decir así, claro. A ver. Herri administrazioek beren eskumenak eginkizunak betez beharrezko neurriak hartuko dituzte. Armarri, intsignia, plaka eta bestelako gauzak kentzeko gerra zibilaren eta diktaduraren errepresioak goresten badute. Hau ez da diktadura fascista baten gorespena edo goraipena. Edo hau, ze ja bale. Osea, ja bale fascismoa zuritzeaz, ja bale. Osea, ni behintzat nago nahiko naskatua, ja bale. Hemen ari gera jolasten, ez dakit ze jokutan ari geren jolasten, ja bale, fascismoa zuritzetaz. Eta beti jarrera berdinekin. Lehen ere bota du ere eskerraren ertzale jarrera historikoak, aber hortik oiategia ere isiltzen den, mesedez? Barkatu, Aitzol, zurekiko errespetua denok dugu. Zuk oraintxe bertan ez duzu errespeturik izan. Eta gainera komentario machista izan. Zein? Oiategia esatia. Emakumezkoak biltzen diren leku batean. Hori esplikatu behar dizutez. Kaldera, ze kutsu machista du horrek. Hombre, emakumei oilua esatia, mesedez. Bueno, uste dut, pentsatuko duzula eta barkamena eskatuko duzula. Bueno, barkamena eskatuko dut, eta Mariaren insinuazioa ez baldin maze joan hortik, nik ere barkamena eskatuko dut. Baina niretzat behintzat, niko behintzat ala ulertuko dut, gero gauean etxean ikusiko dut plenoan esan direnak, eta esto. Eta esan duten bakarra da, zertako legeari txoin. Badaukagu legea, 2007ko legea, eta gogorapen bat bakarrik. 2015ean, Murlan Mitxelenari kaleak kendu ziotenean, etzen txosten juridikorik egin. Etzen txosten juridikorik egin. Zerrek esan horrek? Borondate politikoa dagonean, egin daitekela. Eta zergatik ez, ezin genezaken gaur egin. Eskerrik asko. Bueno, uste dut boskatzeari nik gauza bat eskatu behar dizuai. Hain zuzen, bizikidetza taldea besteak beste, nahiz eta ezten batzordea, udaletxe honetan, denen adostasunarekin gaiak lantzeko dugun horretan, uste dut jarraitu daitekela lanketa. Bai, nahi baldin baduzue hau monografiko bihurtu, erabaki behar dugu. Bai, baina matizazioak erantzuten badio, momento batean bukatu beharko dugu. Hortik anoreak bi lizentzia hondi daude. Zertan, eta martxan jarri da, gauza hauek zuzentzeko, eta bi, nire dana izan da, zuen dokumentazio buruz, artikulu 26. Eta honen inguruan, artikulu 26 inguruan, horratu da lan guztik. Honei, hau hartuta, guain ez batera beste legea, hau hartuta... Dagona indarrean, Josu. Zuen informea mendik antikoa. Hau hartuta, da, lege bat, hoen digan, gordinigan dau lege bat, eta mendigan 6 hilabete arteko dana, 3 hilabetea. Horrek, mi propuesta se ha fincado en 2 objetivos. Fundamentalmente en lo que vosotros habéis planteado. Habéis planteado la ley 26
de un hipotético, vamos a ver, ley democrática vasca, de alguna forma que se va a trabajar dentro de 3 meses, yo voy a eso. Creo que lo que hay que hacer es, por la garantía, desde mi punto de vista como garantía, Eskerrik asko Josu, mikrofonoa favorez. Orduan, bozkatzeari ekingo diogu, proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, bozketan parte hartzen ez bada, abstentzio erazten zaie. Ondo, pasoko. Bederatzigarren gaia dugu, hain zuzen ere, Agotxanitz udal taldeak Hondarribiko udalaren ondasun eta eskubideen inventarioari buruz aurkeztutakoa. Ez dakit Igorrek, bala, Bai, Jesu. Aitzala. Halaxe dio zioak. Entitate lokal guztiek izan behar dute beraien ondasunen eta eskubideen inventarioa toki erakundeen ondasunen erregelamendua arautzen duen 1222/1986 errege dekretuak arautzen duen modura. Arau berean jasotzen da toki korporazioen mendeko eta nortasun propioa duten erakundeen ondasun eta eskubideen inventario bereiziak egingo direla. Aurrez adierazitako arauak ondoko egin beharrak zehazten ditu. Inventarioak udalbatzako idazkariak baimenduko ditu lehendakariaren oniritziarekin. Bestalde, inventarioaren zuzenketa urtero egiaztatuko da. Eta azkenik, udalbatza berritzen den bakoitzean egiaztapena egingo da. Agotxanitz udal taldeak behin baino gehiagotan eskatu izan duen arren, ez du ezagutzen zein den Hondarribiko udalaren ondasunen zerrenda. Halaren aldetik ez zaio erantzuten ere egin eta hori dela eta ez du informaziorik izan inventario horren dokumenturik baote dagoen Hondarribiko udalean. Arma Plaza Fundazioan eta Hondarribia Lantzen sozietatean. Udal talde honek ere, azken bi agintaldietan ez du berririk izan inventarioaren egiaztapenik egin ote den udalbatzaren berritze bakoitzan. Ez da urteroko zuzenketarik egin ote den. Araudiak jasotzen duen betebehar hauek ezinbestekoak dira udal jarduera egoki bat egiteko, baita herri ondasunen jarraipen eta kontrola egiteko ere. Azaldutako arrazoiengatik mozio honen bitartez ebazpen proposamen hau egiten da. Bat, Hondarribiko ondasunen inventarioa jakinaraztea, Hondarribiko udalaren ondasun eta eskubideen azken inventarioa jakinaraziko da, ez soilik Hondarribiko udalarena, baizik Hondarribia Lantzen sozietaterenak eta Arma Plaza Fundazioarenak ere. Bi, agintaldi hasierako egiaztapen agiria. 2019-2023 urteen arteko agintaldi hasierako ondarearen egiaztapen agiria jakinaraziko da, eta agiri honen ezean toki erakundeen ondasunen erreglamendua arautzen duen 1222/1986 errege dekretuak arautzen duen modura, udalbatza honen lehendakariaren oniritziarekin idazkari Andreari inventarioa egitearen baimentzea eskatuko da. 3. Urteko zuzenketa dokumentuak, azken 5 urteetako Hondarribiko udalaren Hondarribia Lantzenen eta Arma Plaza Fundazioaren ondasunen inguruko zuzenketa dokumentuak jakinaraziko dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol. Beste taldeon txandan, ezagutzen dudan neurrian, azken inventarioa 1978an egin honetzen udaletxe honetan. Beste saio batzuk egin ziren, antzeko beste saioak ere egin ziren, adierazi zaidanagatik ez dute inventario maila. Ikusita beharrezkoa dugula, beraz, alde horretatik Agotxanitzek eskatzen duena, beraz, legezkoa dela kontuan hartuta, 2021 urtean, hau da, dela, erabaki zuen, txate dekretu baten bidez, Hondarribiko udalaren ondasun eta eskubide realen udal inventarioa berrikusteari buruzko hartazer aurretiazko azterketa egiteko eta irizpena zehazteko zerbitzua esleitzeko prozedura
martxan jartzea. Hori, ekainaren 23ko fetxarekin. Zoritxarrez, lizitazio prozesu hori martxan jarri da, baina ez da enpresa lizitatzailerik aurkeztu. Eta, zalantzarik gabe, gure teknikarien aholkua aintzat hartuta, batez ere, eta ondo ulertu aldi badu, gure udal artxiboak duen ondasuna kontuan hartuta eta horren ezagutza sakontzeko premia kontuan hartuta planteatzen da 2021 urtean ezin egin gabe gelditu zaiguna 2022an egiteko. Ez dut esango halako pertsonai mitologikoen lanen antzekoa denik, dirudienez lan handia da eta hori izango litzateke lehenengo pausua esan dezagun azken helburura iristeko. Beraz guk ezin du bestela izan, aldeko boto izango dugu, nolabait esateko aurretiazko azterketa horren premia adierazi zaigun neurrian saiatuko garela kontratazio planean hori berriro jarri, esleitu, landu eta hortik oinarri horretatik horrengo pausoak. Beste taldeek hitzartu nahi badute. Beraz, bozketarik dugu, proposamenaren aldeko botoa. Hau batez. Hamargarren puntua, Gipuzkoako Foru Aldundiari aireportuko errepideko bidegorri zatia egin dezala eskatzeko proposamena Agurtxanitzek aurkeztua eta Igorrek saioa hasieran aipatu dut bezala erdibideko proposamen bat edo transakzional bat edo adostua dela eta behintzat zuek Agurtxanitzek aurkeztua da, beraz Agurtxanitzek duditzak. Bai, aurretik esan bezala hori, bai Agurtxanitz eta EAJ-arekin elkarra adostutako mozioak halaxe dio. Gipuzkoako Foru Aldundiari aireportuko errepideko bidegorri zatia egin dezala eskatzeko proposamena. 2013ko ekainean Gipuzkoako bizikleta bideen lurraldearen arloko plana onartu zuten batzar nagusiek. 7 urte iraun zuen aurrerapen, behin-behineko eta behin-betiko fasea gainditu ondoren. Arloko plan horrek Gipuzkoako bizikleta bideen oinarrizko sarea zehazten du. Herri arteko motorrik gabeko mugikortasuna garatzeko azpiegituren sarea da, Gipuzkoako eskualde guztiak zeharkatuko dituena, beren herri nagusienak lotuz eta inguruko lurraldeekin loturak ezarriz. Bere helburu nagusia hiribarneko eta hiri inguruko eguneroko bizikletariei zerbitzua ematea da, joan etorrietarako naiz aisialdi edo turismorako bizikleta erabiltzen dutenei. Oinezkoen aisialdirako aukerak ere ematen die, batera erabiltzeko eta banantzeko hainbat soluzio eman da. Gipuzkoako bizikleta bideen oinarrizko sare hori hainbat ibilbideetan banatzen da. Lehenengo ibilbidea da hain zuzen Hondarribiari eragiten diona. Donostia eta Irun arteko ibilbidea da eta hainbat adar ditu. Horien artean Irun eta Hondarribia lotzen dituen adarra. Orain urte batzuk sareko lehen ibilbidearen Hondarribiko zatiko tarte bat gauzatu zuen Foru Aldundiak. Hain zuzen ere, Jaitzubiko zatia Amuteraino iristen dena. Horren jarraipena baina 0-1-0-4 deritzon zatia Amute eta San Juan de Dios biribilgunaren artekoa egin gabe dago. Tarte horren zati txiki bat dago burututa. San Juan de Dios eta Gabarrarira sartzeko biribilgunaren artekoa, baina tarterik luzeen eta garrantzitsuena Amutetik Gabarrariko biribilgunera artekoa hori falta da. Zati hori gauzatuko balitz, onura handia izango litzateke Hondarribiarentzat, hainbat arrazoiengatik. Erosotasun aldetik, Amute eta hirigunea arteko lotura asko hobetuko luke, bai bizikleta zalentzako, baita oinezkontzako ere. Egungo aukerek, kostako bidegorria eta espaloia, errepide ondoko asfaltozko bidea, ez dituzte beharrezko baldintzak betetzen, batez ere zabaleragatik. Segurtasun aldetik, bizikleta zaleen, oinezkoen eta motordun ibilgailuen segurtasuna asko handituko luke. Erabiltzaile bakoitzari bere bidea segurtasunez egiteko aukera emango liokelako, besteena konprometitu gabe. Hirigintza aldetik, Kosta kaleari arnasa emango lioke.
Kosta kalearen erabiltzaile kopurua murriztuko lukelako, batez ere bizikletena, baina baita oinezkoena ere. Planeamendu aldetik, mugikortasun planari eta APOari ere mesede egingo lieke. Aldundiak egiteke duen bidegorri sarearen zati hori gauzatuko balu, mugikortasun planaren eta APOaren barruko mugikortasun helburuek bultzada handia jasoko lukete. Bidegorria eta oinezkontzako bidea N628 errepidearekiko paraleloan diseinatuta daudela kontuan hartuta, oso egokia litzateke errepide horren proiektuari ekitea. Hondarribiko mugikortasuna eta bide batez Samute auzorako errepideko sarbidea hobetzeko. Hori guztia kontuan izanik, Agotxanitz eta EAJ udaltaldeek honakoa eskatzen diote Hondarribiko udalbatzari. Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko eta bidea azpiegituretako departamentuei eskatu diezaiela Gipuzkoako bizikleta bideen oinarrizko sareko Hondarribiko zatia burutzeko falta den tartea Amute eta Gabarrariko biribilguneen artekoa osatu dezan. Hala nola, N628 errepidearen proiektua gauzatzeko plangintzan sartu dezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko Itzol, ez dakit, Kalixa. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Bai, egia da, gobernu taldearen jarrera eta lanketa mugikortasunetan, hain zuzen ere, atzo Kostakaldeko 3. parte-hartzaile saio horretan egon ginen, eta berriro ere, Amute Kostako herritarren aldetikan entzun genuen bi errepideen errealitatea. Alde batetik Kostakaldeko lotura horren errealitatea oraingoa eta ozen hilabetetan aldatuko dena, eta bestetik aeroportuko errepide horren erabilera, ez? Interesgarri ikusten dugu N628 errepidearen proiektua aurrera egitea. Alde horretatik hobetuko genuke mugikortasuna Hondarribiko hiriarentzat eta baita ere Amute auzorako sarbide horretan hobetuko genuke. Eta PEMUSean ere aurre ikusten da. Hau batez onartu genuen PEMUS plan horretan 2018an 3.2e neurrian sartzen da beharra oinezko eta bidegorri errezkoa dela errepide horretan. Eta era horretan elkarrekin interesgarria ikusten genuen gehitzea N628 errepidearen proiektua. Azkenik urteetan harremanetan ari gera Aldundiarekin, inon egia da horrekin ikardeiago ikusten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste taldeen aldetik. Sí, nosotros nos vamos a abstener porque consideramos que, aunque la posibilidad de que transcurra un bidegorri por esa zona es positiva, creemos que es un tema que más para llevarlo a una moción es para abordarlo en la mesa de movilidad y con esta movilidad y con la participación ciudadana y las aportaciones de todos los colectivos. Gracias, Manu. Javier. Eskerrik asko Txomin. Bueno, guk alde bozkatuko dugu, baino egondu gara dokumentazioa aztertzen eta ez dakit, ez dugu argi ikusten moziora etortzen zaigu bozkatzera horrelako trazadura bat egitea, baino ez da zehatza trazadura zein izango den. Horre Gipuzkoako bizikleta bideen lurralde arloko planan 2013an egindako dokumentuan jartzen zituen aipatutako Jaizubiko bidea eta ondoren lehenengo ibilbideko tarte horretan Donostia Irun horretan ondoren jartzen zuen lehenengo laburtekoan programatuta bezala aipatzen dugun N628 errepideko tramo hori edo, ez? Zera txosten horretan esaten du, dokumentu honen erreakzioaren unean ez dakigu kasu guztietan administrazio eskudunak bere gain hartuko duen kontu edo aukera hori. Egiten zuen, patu zera horretaz, ez? Kalixak ere esan du, mugikortasun planean
azaltzen da aipu bat ere bide horri. Horrepatzen dugu apoaren lehenetsitako helburua oinezko eta bizikleta bide esposarea osatzea dela. Aipatzen duen 628a, aireportu bidean ekialdetik planteatzen da trazadura, oinezkoentzako tokiari atxikita, eta hala behar izanez gero trenbidari atxikita. Aurrekoan esan dugun txosten 2013ko Gipuzkoako bizikleta bideen alorreko planaren txosten horretan. Horre mugikortasuna hitz egiten du bastante mobilekian eta luze. Eta bertan aipatzen da baita ere Irun Hondarribia tranbia. Orduan, ikusten dugu trazadura hau dagoela lotua maila batean tranbiari edo afekzio bat edukiko duela hori egitea posibilitatea aztertu gabe. Orduan, guk uste dugu hori behintzat aztertu beharreko kontu bat izan daitekeela. Esan bezala, alde guztatu. Eskerrik asko, Xabier. Orduan, proposamena bozkatzeari ekingo digu. Proposamenaren alde abstentzioak gehiengoz onartu. Eta gaurko 11. gaia, azkeneko mozioa. EH Bilduk aurkeztua Espainiako Armada Jaizkibel inguruan egindako maniobrei buruzko mozioa. Xabier, zurea da hitza. Eskerrik asko, Txomin. Bueno, guk aurkeztutako mozioak aldaketa txiki batzuk izan ditu eta batzar nagusietan onartutako akordioa jarri dugu puntuetan. Guk ez dugu aldaketan handirik ikusi, baina bosgarren puntuan bazen zeraren bat, aldaketaren bat, eta horrela, eta 3. puntuan ere, eta horrela egituko. Mozioa Espainiako Armada Jaizkibel inguruan egindako maniobroi buruzkoa da. Egun hauetan egondu dira maniobra militarrak egiten, ez da zer berria, ean tiro eremu bat daukate, Natura 2000 sarearen erdian, aisialdirako kirola egiteko eta mendiprobak egiteko tokia den horretan, Santiago bidea pasatzen da, Talaia bidea, badaude baita ere txabola eta borda batzuk erabilera libre eta komunitarioa eduki duten orain arte, Azagaratza bezala ezagutzen den bat, adibidez, eta kontra ere jotzen dute aldiro, eta hori ikusten ditugu militarrak prepotentzia eta harrokeria ibiltzen, ez? Orduan, haiek udal hauetako eta bestelako araudiei muzin egiten diete eta hor ibiltzen dire bere kaxa, ez? Orduan, pixka laburbildu egin dut dokumentua, ez da izan luzea aipatzen ari baikara. Orduan, Hondarribiko udalari, 5 puntu hauek onartzea proposatzen dugu. Lehenengoa da, Jaizkibel mendia herritarren ondare natural gisa aldarrikatzea, batera ezina den maniobra militarrak eta antzeko. Espainiar militarrak inolako arau, 2. puntua barkatu, Espainiar militarrek inolako arau babesi gabe herri erabilerako borda bat eraitsi izana salatzen du, eta eragindako herritarrei bere atsekabea helarazten du. 2. puntua, Eusko Jaurlaritzak eskatzen du Ulia Jaizkibel mendietako kontserbazio bereziko eremua KBE itsas eremua zabaltzea eta itsas babesgune izateko beharrezko izapideak egitea, dagoeneko Euskadiko biologoen elkargoak eta beste bat eragilek egin duten bezala. 4. puntua, Espainiar gobernuari eskatzen dio Jaizkibelgo tiro eremua berehala desegitea.
bosgarren eta azken puntua adierazten du, Armada Espainiarrak bandera espainolarekin eta hainbat ekimenekin Jaizkibelen inguruan egindako agerraldiak arrotzak eta mehatxugarria direla, eta ezin egona sortzen dutela Euskal Herrian, eta hala nola Euskal Herritarren gehiengoan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. EAJaren aldetik. Bueno, besterik gabe eskerrak eman, Bilduri aldaketa hauek edo moldaketak martxagatik, beste erakundetan egin egun bezala, eta parekin gaude. Taldeak, agotza mitz. Bai, bueno, gu ere ados gaude planteatzen denarekin, ikuspegi militarra du gustoko eta bertatik alde egitea gustatuko litzaiguke. Bueno, pixka bat naturrek ikuspegitik gustatuko litzaiguke Espainiar gobernuari edo defentsa ministerioaren lurrak direla uste dut, sartzea nolabait kontserbazio berezuko eremua aipatu den bezala, eremu horren kudeaketa planean jasotakoak lur eremu horretan gauzatzea eskatzea ere ez legoke gaizki, eta baita baso naturalaren berreskurapena bere lur eremu horietan txertatzea ez legoke gaizki, baina bueno, ados gaude bere orokortasunean. Eskerrik asko. Itzartu nahi duen. Azkenean, udaletxea podemos convertir en una sala de debate de cuestiones que a veces escapan. Pero en cualquier caso, bueno, se nos presenta esos 5 puntos. Es verdad que viene de un acuerdo entre el Partido Nacionalista Vasco y Bildu en la Diputación. Y hombre, yo he consultado con alguna gente, sobre todo la parte de pasajes, nosotros podríamos estar, en todo caso, de acuerdo con el punto 3. Dice que está el gobierno vasco a la ampliación de la zona especial, conservación C, los montes de Jaizkibel, el espacio marítimo y su declaración como zona marítima protegida, tal y como ya se han solicitado en el Colegio Oficial de Biólogos de Guipúzcoa y otras. Pues contra esto no tenemos ningún inconveniente. El punto 2, pues bueno, también podríamos tener nuestra duda en la medida que sí tenemos conocimiento de que estos terrenos son terrenos militares. ¿No? Son terrenos militares en que de alguna forma, bueno, existen una serie de chabolas que están ahí, pero que al final son dominios que es una zona donde de alguna forma están, se practican prácticas de tiro y alegan que, bueno, que la práctica de tiro en zonas donde puede haber gente, pues son zonas de riesgo, sobre todo para los ciudadanos que están ahí. Es una zona militar y me consta que ellos se hayan solicitado al diferente pasaje el permiso, pero es verdad también que los derribos que se han realizado han sido antes de la autorización por parte del Ayuntamiento. Ahí en cuestión se puede. Pero lo que tenemos que decir que los propios militares son los dueños de estas tierras. Yo entrar que si Jaizkibel es incompatible con las maniobras. Y está el gobierno español el tema de que se quite el campo de tiro. Y sobre todo la parte final, la Junta General de Guipúzcoa manifiesta la decisión realizar, la Junta General de Guipúzcoa manifiesta que las exhibiciones realizadas por el ejército español, con la bandera española y con diferentes iniciativas en la zona de Jaizkibel les resultan ajenas y amenazadoras y que generan malestar en Euskal Herria, así como entre la mayoría de la ciudadanía guipuzcoana y vasca. Yo creo que esta frase, todo esto, creo que es una fraseología, bueno, rara, vamos a decir, que bueno, que se pueden decir muchas cosas, pero no me parece una frase demasiadamente aceptable. Y digo, en broma, suelo decir que, bueno, quizás por Jaizkibel también han pasado los pendones de Castilla, que también vinieron en
en 1838 vinieron arriba. Sí, una forma de banderas militares. A ver, ¿los militares con qué van ahí? ¿Con la bandera pirata? Lógico que vayan con la bandera española. Digo yo. Así que esa especie de énfasis, esa especie de introducir elementos que yo a veces en la fraseología, yo antes hemos hablado con bicicleta, porque nosotros mismos también caemos en esos términos a veces fáciles, lógicos, y que no nos llevan a una situación que no entiendo. Pero bueno, en cualquier caso, nosotros, dicho esto, vamos a votar. Eskerrik asko. Mikrofono, favor. Bai. Orduan, bozketari ekingo diogu, aurkeztutako proposamenaren alde. Kontra. Gehiengoz, onartu. Eta orain dugu, gobernu organoen kontrola, 12. puntua 2021eko 2725 zenbakitik 3001 zenbakira bitarteko aldaketa dekretuen berri ematea. Zakit badagoen alderarik. Eta orduan, azkeneko puntu modura 13. erreguta galderak. Eta orduan, orain erreguta galderen txanda dut. Bai, barkatu, eske arazo teknikoak ditugu zera eta dekretu bati buruz nahi nuen galdetu, baina orain ezin duan ez sarean edo nolabait konektatu, galdera bat eta erregu bat ere. Galdera, erregua ingo dut lehenengo. Badago dekretu bat hauen artean kirol aholkularitzako kontratazio prozesu bat abiatzeko dekretua edo agindua badago. Eta horren inguruan, ahotsan hitzetik helegite bat aurkeztu genuen, iruditzen zitzaigulako hori ez dela prestazio zerbitzu kontratu bat, baizik langile bat kontratatzea udal zerbitzuak erabiliz eta udal baliabideak erabiliz langile baten kontratazio propioa izan behar dula eta hori argudiatuz helegitea aurkeztu genuen. Erantzunik jaso ez dugunez, erregua egingo dut. Uste dut, bidezkoa dela, zadostasun bat dagonean eta formazko prozedura bat erabiltzen denean, eta kasu honetan, dekretu bati helegitea jartzen zaionean, erantzun bat ematea. Eta mesedez eskatzen dut, egindako helegitea erantzutea. Zeren prozedura administratiboak bestela erosoak ez diren bideetatik eramatea eragiten du eta ez nuke nahi bide horietatik aritu behar izatea. Eta galdera da eta bukatuko dut galdera bat egingo dut, baina baita ere eskaera izan ez bukatuko dut. Langilegoaren ikuspegia lehen, eduki dugu bozketan langilegoaren ikuspegitik puntu bat. Eta, bueno, pertsonal batzordean jorratu genuen, han eskaera bat egin genuen eta erantzunik ez du jaso. Aldi baterako programen inguruko egoera baten ezadostasuna adierazi nahi dut eta horri nolabait beste erantzun bat emateko eskaera luzatuko dut. Hemen baditugu aldi baterako programa bitartez lanean 11 langile, baino egonkorrak diren funtzioak betetzen dituztenak. Besteak beste, baitugu bi arkitektu eta hirigintzan beste administrari bat itxeki programaren bitartez sartu zirenak eta ez dutenak sekula itxeki programaren lanik burutu, baizik
apo berria izapidetzeko lanketak burutu dituzten langileak dira. Bada, jakin dugunaren arabera, aldi baterako programa horren amaiera data iristera dijoala eta kaleratu egingo dira batzuk aste honetan bertan ez banago eper eta hilabete honetan 3. Horrela bada, galdera da horrela den, eta horrela bada behintzat eskaera luzatu nahi dugu ez dadila horrela egin. Eta arrazoia da apoaren lanketa jarraitzen duela. Hasierako onarpena besterik ez da burutu, eta lanketa horrek pertsonalaren beharra ezinbestean izango du. Kontutan izanik, 3 pertsona hauetatik, ez dakit 3ak edo 2 behintzat, formakuntza espezifikoa burutu dutela Hondarribiko udalean lanean aritu diren garai honetan, ez litzateke inolaz ere logikoa izango orain langile horiek kaleratuko bagainitu. Zer esan nahi dut? Argudiatuko da ez litzatekela legedia beteko edo ezin dela legez beraien luzapena jorratu. Ez nago ados. Izan ere, ez dena legala izan da orain arte bete duten funtzioa hemen. Ezinbesteko funtzio bat, baina ez zeuden horretarako kontratatuta. Ez dituzte funtzio kontratuaren xedearen funtzioak bete, eta orain argudiatu behar dugu legez ezin dela beraien jarraipena onartu. Ez nago ados. Baina esango dut, badauzkagulako adibideak udal honetan, eta duela gutxikoak. Hemen gertatu dira aldi baterako programen berritzeak, luzatzeak, jakinik adibidez, pandemiaren alarma egoera bertan bera geratua zegoenean, argudio horrenpean egin ditugu aldi baterako programen luzatzeak, zegoenean alarma egoerarik. Beraz, zorrotz edo fin jarri eskero, noski hori ere atzera egin zitekela, baino ez da ez efizientea. Ez da bideragarria, ezin dugu bueltatu hirigintza departamentuan duela urte terdi ginen egoera berdinera. Ez da logikoa. Beraz, eskatzen duguna da, ez dadila eten programa, lan, aldi baterako lan programa hori, jarraipena eman diezaiogula, eta sikiera formatu ditugun langileei probetxu ateratzea egiten duten lan fin horretan, eta jarraipena eman diezaiogun behintzat hirigintza plan hori onartzera iritsi arte. Eskerrik asko, ez dakit erregoazen edo, ez dut erregoazela, erantziko dugu egiteari erantzuna zaiola eman, eta horri erantzutia direzkoa dela ados nago, eta horri erantzuna zaio. Beste gai buruz, langile jakin batzuen lanari buruz, denak ados gaudela egindako lanaz. Udalak dituen beharrez, eta zer nahiko genuke, ez da zalantzarik. Badu logika bat. Eta logika horrekin, ados egotia edo ez egutura da. Badakizu, logika horren arabera, jokatzen ez badugu, nagusituko zaigula erreparuen logika. Eta erreparuen logikarekin, ez dakigu noren. Kontuan hartu,
inolako zalantzarik egiten. Erakundearen urarako eta ez dut pertsonalizatu nahi. Zerlakotan ez dago pertsonalizatzen. Uste dut, ez alegin bat, egingo dugula. Normalean jokabide hori gertatzen dira. Ez dakit beste errebu galderarik, bai? Bai, gure galdera da, amute hogeta behatzi. Goizean, Mariri prestatu diot ja galdera erantzuteko eta horre jakin gainateko eta egingo ziztua ezagit. El tema que planteo fundamentalmente es Amute 21, es un edificio en este momento que el ayuntamiento tiene propiedad. Pero llevamos año y medio, aproximadamente 2 años, que está prácticamente ya un acuerdo con los inquilinos, con las personas propietarias, y se desplazaron tanto una persona a Amute y 2 familias a Muriel. Y hoy es el día que todavía la casa está. Se dijo que de alguna forma, bueno, que de alguna forma se iba a derribar, porque se iba a colocar el videogorri por esa zona, que se iba a hacer todo. Y desde el punto de vista personal, yo sé que ellos solicitaron una reunión con Lorea, que al final esa reunión pues, no ha podido ser. Están preocupados en el sentido de que lo que están viendo es que la casa sigue ahí y ellos, pues bueno, pues se ven que, bueno, pues que una parte del sentimiento de la familia, sobre todo de la familia que vivía, que era un propietario que estaba en este momento, que quieren que de alguna forma agarre los ojos, que solucione el tema. Porque es que, a ver, yo ya entiendo, pero nosotros, desde el punto de vista administrativo, pues era frío. Bueno, pues sí, no. Pero desde el punto de vista sentimental, esa gente pues está diciendo que, bueno, todavía la casa pues todo fue la ordenación, se hizo el cambio y la casa está ahí. Más allá de que, bueno, que no voy a entrar de que puede haber problemas, porque ya sé que ha habido gente que no puede entrar, luego a la hora de participar. Pero bueno, yo en ese tema no voy a ir. Eso, efectivamente. Pero desde el punto de vista de la familia, yo creo que primero hay que responderles, hablar con ellos y decir, bueno, lo vamos a derribar en tal fecha. Y yo lo que pido es la fecha. ¿Qué fecha pone el ayuntamiento para realizar esto? Ellos es que les reciba a la familia, a la administración, al alcalde en este caso, que les deis una fecha de decir, bueno, mira, nos comprometemos a hacer el derribo en tal fecha. Pero no, Charlie, ahí está. Un tema que no sé, yo creo que yo entiendo. La administración pura es fría, pero los sentimientos son dentro. Y estamos jugando con los sentimientos. Que algunos, bueno, pues cada uno lo lleva como puede. Pero ya estamos hablando de personas mayores que tienen su forma de tal y que ven que su casa de toda vida, pues está ahí, se han desplazado a otros sitios y que, bueno, se encuentran con eso. Y lo que pido es que de alguna forma la alcaldía, por parte del gobierno, se le cite a esa gente y se le dé una explicación. Y se le dé una explicación con la fecha en riste de decir, oye, mira, vamos a hacer esto y en tal fecha nos vamos a hacer. Es lo que pido. Vale, fecha no hay, Josu, para el derribo. Lo que sí ha habido por parte del ayuntamiento ha sido un compromiso. Desde el momento en el que se aprobó el plan general, esa casa quedó fuera de ordenación. Es verdad que la Diputación también tenía un proyecto para esa carretera y tenemos un proyecto para enlazar el Bidegorri, y desde el ayuntamiento lo que se ha intentado en todo momento es garantizar y ofrecer a esta familia una estabilidad y la seguridad de que se iban a poder trasladar a una casa y que no se iban a quedar en ningún momento sin casa. Está claro que a ellos seguramente les dolerá no ver la casa ahí todavía, yo lo entiendo perfectamente, pero desde el ayuntamiento lo que se ha tratado en todo momento es de darles estabilidad, de ofrecerles seguridad, dándoles la posibilidad de tener una nueva vivienda. Y bueno, es verdad que el proyecto del derribo y la creación de ese nuevo enlace del Bidegorri pues lleva un tiempo, hay trabajos en cola, digamos, para contratar y saldrá.
¿Cuándo? No lo sé. No podemos dar una fecha. Cogerles, lógicamente, y tener una reunión con ellos, por supuesto, pero la prioridad del ayuntamiento, de los servicios municipales, ha sido ofrecerles estabilidad y tranquilidad. Con la nueva vivienda creemos que eso está garantizado y esa ha sido la línea que hemos seguido. Me parece muy bien, todo es muy bien. Pero yo quiero que, bueno, lo que estoy planteando es, en este caso, que han estado intentando hablar con Loredas, no han podido, no se atreven, pero bueno, hombre, también, activas, sí, A ver, Jesús, creo que todos somos parte de esta administración y no creo que todos estamos todo el día con un comportamiento frío. Menos cuando tuvimos hace unos años que hablar con estas personas, llegar a acuerdos con estas personas, fuimos conscientes del sentimiento que tenían, especialmente una persona. No era la única, pero especialmente una persona. Entonces, Josu, hombre, tú tienes sentimientos si eres ayuntamiento, ¿no? Más también. Y cuando hablamos en su momento y se llegó al acuerdo, por supuesto que se quedó ese pozo de los sentimientos. Por supuesto que entendemos que porque no hemos podido adjudicar la demolición, porque tenemos plan de contratación que nos dirá en qué puesto va este trabajo. Por supuesto que yo estoy dispuesto a reunirme con las personas, pero recibo propuesta hoy. Recibo tu propuesta hoy. El otro día en la comisión no estaba yo. Como tú no sueles estar en otros foros en los que yo igual estoy y me entero de otras cosas. Entonces, te agradezco que me lo digas. Por supuesto que yo sí estoy dispuesto a hablar con esas personas y no sé lo que es. No sé lo que es. Hacer tu casa de siempre. Pero me lo puedo imaginar. Y cuando en su momento hablamos, vuelvo a decir, tuvimos esa experiencia y a mí no se me va a olvidar. Entonces, la fría administración, hombre, está con personas como tú y yo que tenemos corazón. Por supuesto, estoy dispuesto, ¿eh? Bai, badago beste erregu galderarik? Bai, guk pare bat galdera erregistratu ditugu eta hola erregistroan jarri bezala irakurriko ditut. Pare bat, barkatu. Bai, bi. Bueno, Un dokumentu bakarrean. dokumentu bakarrean, vale, dira bi galdera, bai. barkatu. Bai, lasai. Bai, bogotako ditut biak aldi berian eta horrela, ja. 2019-2023 legealdi honetan Hondarribiko alardearen auziari irtenbidea bilatzeko elkarrizketa prozesua abian jarri zen. Zer egoeratan dago elkarrizketa prozesua, lehenengo galdera eta bigarrena. Zein da gaiari dagokionez Hondarribiko tokiko gobernuaren egitasmoa datorren urteari begira? Eskerrik asko. Lehenengo galderari erantzutea, ze egoeratan dago elkarrizketa prozesua. Udal taldeon bozeramaileok ondo dakigunez, zianez. Utzian zehar gaia lantzen aritu berenean, zerbait erabakia dugu. Eta zuzen, hilabeteotan, bozeramaile mailaren egitekoaz eta ardurez, gogo eta elkarrekin egitea eta horretarako erraztailekin adostutako zenbait punturi buruzko lanketa egitea. Horretan, aurrera egiteko, urtarrilean berriz elkartzeko proposamena egiten diziat. Ila denen arteko adostasuna erdiesteko gaiaren. Eta datorren urteari begira, udal gobernu honek ekintzekin frogatu du 2022ko aurrekontu proposamena onartu duenean, alardeari buruzko elkarrizketa errazteko konpromisoa.
hain zuzen ere, dagokion diru partida jarri baitu eginkizun horretara. Horixe da abiapuntetako bat. Bestia, errastailen lana, bozeramaileen lanketa kolektiboarekin batera uztartzea. Aipatu berri dudan bezala eta gauzatzeko moduko proposamenak gure artean adostea. Ez dakit, ez da batera du. Orduan, orain, gure gai zerrenda bukatutzat emango dugu, gaurko eguna berezia dela, denok bera jakitun. Eta Marisa, udaldi idazkari Andrea, ez dizugu estualdirik pasarazi nahi, gaur uste dut oso polita izan dela, gaur eguerdian izandakoa, nian uste dut ezinezkoa dela, hemen gaudenok, eta gure lekuan egon diren pertsonen izenean, zuri hitz batzuk eskaintzia. 1989an hasi zinen hemen udaldi idazkari. Eta urte horretatik gaur arte, abenduaren 31 arte, Hondarribiko udala zu zarela ere badakigu. Eta hori egia da. Harriek osatzen dutelako eta eraikuntza, baina pertsonek osatzen dute erakundea. Orduan, gure aldetik esker ona eman nahi dizkizu. Ez nahi diskurso luzetan ari. Bai, esker ona. Esaten dizu. Udal batza honen izenia eta aurretik aritu direnen izena. Eta opa dizugu, alik eta bizitzarik goxoena. Hori zuk eraikiko duzu. Baina, badakizu beti esaten dela, jubilazioarekin, jubilatio eta postarekin lotzen dela. Eta hori da opa dizuguna. Gaia aipatu genunean, nik bakarrik hitz egitea zen egoki ikusi eta beste bozeramaileek hitz egiteko aukera aipatu zutenez, orain, espero dut zure sufrimendua ez gehiagin izantzien. Bai, orain, bozeramaileei emango diet hitza zuri eskerrak emateko. Ni behintzat, horixe adierazi nahi dizuket, eskerrak asko. Eskerrik asko. Bozeramaile bezala tokatzen zain Marisa, baina azken finean urte asko ditugu elkar. Udaletxean nagoenetik bi idazkari ezagutu ditu. 1989an maiatzan elkar ikusi genuen lehen aldiz, aurreko idazkaria jubilatu zenean, eta ordu esperoztik 2017 bitarte 18 urte egin ditugu lankide moduan ibili gera udaletxeko idazkari Andrea eta ni udal lankidea. Eta 2007tik 2021 bitarte 14 urte elkar lanian egon gera ere, zu idazkari bezala eta nik kasu honetan zinegotzi bezala. Marisa, 32 urte elkar lanian, bai, 32 urte elkarrekin. Denetatik ikusi ditugu eta pasa ditugu bai. Gaizki esanak astu eta ondo esandakoak gogoan hartu. Jaso ezazu gure eskerrona, dagoeneko oparia jaso ditugu, espero dituzu markatu. Espero dut gustukoak izatea. Omenaldi bazkaria ezin izan dugu egin, ezinezkoa egungo osasun egoera honetan. Beste baterako utzi beharko dugu, baina noski horire iritsiko da noski baietz. Eta bukatzeko, nahi nuke aktan gelditzea, zeren gaur eguardian, udal langileok lore xorta eta bertso baritu dizugu, eta gure ainarak egindako idatzitako bertsoak eguardian abestu ditugu, baina nik kasu honetan irakurriko ditu. Badatoz jaiak eta badatoz gabonak. Marisa, bihotzetik zuri zoriona. Ez daudenenak eta hemen gaudenonak. Udalaren izenean gure eskerrona.
pasa izan dituzu hainbat egunero, udal batzetan ere zenbat une bero, txostenak barra ia egunero, denak astu itzazu ondo bizigero. 32 urte joan dira, dio, zenbat jakinarazpen, zenbat akordio, lan pile egin duzu, zer remedio. Erretiroaz gozatu, bihotzez adio. Bai, motx ere, gure taldearen izenean, eta alkateak adierazi duen bezala gu hemen eseri aurretik eseri diren guztien izenean, ziur hemen ez daudenak ere akordatzen direla zurekin izandako lanketaz eta zurekin izandako bizipenez, nik gogoan idazkari bakarra dut udaletxe honetan, 3 hamarkada luze dira, eta dena ote saioa banitzen ere, ez daukat oroimenik udaletxean beste idazkaririk izan zenik, nik zu oroitzen zaitut, tokatu zaitere garai batean lan egitea eta bertan elkarlan nereak motxak izan dira, baina ezagutu zaitut beste fazeta batean ere, eta guztien partetik zorionak. Eta bai opa nahi dizugu, etorkizunari begira, osasuna, bereziki, eta zoriontasuna. Maite dituzunetik gertu bizitzea, eta hori, osasuna eta zoriontasuna opa dizugu. Bai. Gure taldetik ere, nik 2007 sartu nintzen honera, beste mundutik netorren, udaletxean. Bueno, nik uste dute hasiera batean, beti galdetu, eta beti zen honean beti izan dut zure babesa, erantzunak, eta hori eskertzen. Horren beste mundu batetik zailtasun bilakin. Azken finean, ez nintzen, beste politik batetik baino, eta udaletxeko mugimenduaren barreneko gauzak problematikoak netortzen. Eta zure inguruan askotan, erantzuna izan dut beti zorrotzea, egia da, joten izanean, kristona zeu. Baina hala ere, zuk zure lanian, beti, telefonotian dizten nunean, beti erantzun izan dut. Horregatik, ni badakit, bizitza aurre dihoa, dena aurre dihoa, eta nik uste dut, momentu honetan beste bizitaren talde bat, beste zati bat izan dut. Eskertu zure babesa eta hurbiltasuna. Eta, espero dut, aurre begira, aretzea zure familiakin eta zure lagunekin. Eta askotan ni badakit, ez da erraza, baina arte 33 urte egon, lan batean, egunero, eta gero aldatzea, ez da izaten erraza. Baina, seguraski, onuragarri izango da zuretzat. Seguraski. Eta, ezerik ez. Eta nik neukan bertzua preparatuta, baina beste hartu kopiatu. Eta hala ere, izango dut. Eta beti izan dut. Gaizki izan da barkat. Besterik. Oroitzapen honek egin. Bai, ni izango naiz, zurekin lanean gutxien egon du dena, hala ere aspalditik ere bazauden, ere belarritan, hasi Enrique, nire atxa hemen zinegotzi egon zen garai horietatik, ezakit azkenean Mantza, Lore, Xabier eta nire tartean, esan zurekin tratua oso gertuko izan dela beti, oso erresa, ez dakit, gurekin lanean haitu zeranean beti, modu, ez dakit, paregabean eta goxuan haitu gara,
eta ba hori, orain hartu lasaitu eder bat, eta disfrutatu ez ziguzun bezala. Eskerrik asko. Guztioi eskerrenak eta jarraitu lanian, baina mesedez, adostasunez. Bilatu zazuen nolabait, eztabaidatzeko gauzak normaltasun baten. Batzutan, ni esaten dut. Ze pena ez izatea aukera esateko mesedez. Landu zazue gauza. Ni pena hori daukat, ez konbentzitu jendeari landu behar direla gauzak eta honea plenora etortzeko horri behar dela lasaitasun bat. Hori ez da zuen gauza bakarra. Atzekoak ere gertatu da. Baina beste gainontzekoa eskertzen dizuet egiten duzuen. Benetan. Eskertzen dizuet. Guztioi. Naiz eta ez egon ados gauze batzuetan, eta gertatu zaigu, baina nik aldudan moduan beti nahi izan dut laguntzea zuen lana egitea. Ez dakit ondo esplikatu nahi zen. Baina hori izan da nire helburua nire lanean. Jendeari lagundu bere lana egiten. Zeren azken finean herriaren alde izan da. Naiz eta lana izan zaila eta bakoitza bere ideik. Hori, espero dut horrela jarraitzea hurrengo etortzen diren idazkari. Ez dakigu zein etorriko den, finko, baina espero dugu horrela jarraitzea eta ni baina hobeto hobeagoa izango. Hori segur. Eta mila esker guzti. Bueno, hala, argazkia.